Kaixo, arratsaldeon, bueno, mila esker benetan berriro gurekin egoteagatik, eh? Benetan merezi duzu. Bueno, gaur da hirugarren saioa, orduan gero utziko zaituztegu egun batzuk bakean, beste mila zerekin egiteko, eta gogoratu rengo astelen eta aste artean izango da azkenengo saioa. Gogoratu atzoko gaia, igual batzuk ezin izan zineten hori konektatuta egon, orduan atzo egon ginen ikusten ziberhezkidetzak egiten dizkion ekarpenak ziberbizikidetzari. Vale? Eta gaurko gaia izango da ziberhezkidetza zibergatazkei begira. Ebakizu, normalean hiru bloketan lantzen dira gauza, orduan lehenengo blokea izango da zibergatazken kudeaketarako gakoak, bigarren blokean ziberindarkeria matxistari nola edo matxistei nola egin aurre eta gero hirugarren atala normalean da baliabideak eta erreferenteak aurkezteko, vale? Gogoratu ziurtagiria lortu nahi duzueno, ziurtagiria izango da 15 ordukoa, egin beharko duzue lan bat. Epea dago jarrita apirilak 4 arte, vale? Orduan lan hori hasteko planifikatzen edo diseinatzen, egunero galdera batzu planteatzen dizkizuegu, vale? Eta galdera horietatik zuek atera zeintzu dira zuentzat zuen zentroko lehentasunak edo zure arloko lehentasunak eta horren arabera planifikazioa egin, vale? Gaurko galderak dira zibergatazken ezaugarriak aipatu eta gero urrengoa izango da komuna urrengo saioetatik, ezta? Gaur landukoetatik bi aipatu zure ikastetxean lantzeko premia dutelako eta zergatik egin duzu aukeraketa hori, vale? Hori kontutan hartzeko. Gero berriro maketa eta isiak osa saioan zehar ere joango dira galdera horiek aipatzen. Betikoa gogoratu, saioa grabatuko dela, edo zein zalantza edo nahi duzuena horrezetarako dago txata, txataren ardura nik hartuko dut, eta orduan beharrezkoa bada, pos, edo bukaeran edo saioan zea, joango gara horagertzen diren gauza komentatzen. Esateko ere bai, atzo planteatu genuen talde lana, zen guretzat erronka bat, lehenengo aldiz egin genuena, baina konturatu gara, azken finean denbora luze gaude horrekin, arazo tekniko asko ditu jendea, eta orduan talde gehienetan erdia edo ez eukan aukerarik kamara konektatzeko edo hitz egiteko, orduan erabaki dugu atal hori kentzea, eta saiatuko gara, pues, denbora gehiago dedikatu ekarpenak eta baliabideak aztertzeko. Dena den, jakiteko ere bai, aipatzen diren gauza guztiak, gero denbora beharko duzue poliki-poliki egiteko. Zabakigu informazio asko dela, baina bueno, nahi dugu gero zuen barnean erritmo desberdinak daude, eta orduan pues, batzuen txat igual da pixka bat agobio, baina beste batzuen txat oso lagungarri orduan saia da guztioi hori ondo egitea gauza. Vale? Orduan, bueno, maketa itziar, nahi duzuenean japiztu kamara eta mikroa, vale? Hala, eta animo, zuen txanda, venga. Mil eskaz, Jolanda. Arratsaldeon, denei. Arratsaldeon bai, eta ongi etorri denak. Bueno, gaur paratu ditut bertze kasko hauek, zeren atzo belarrigitik ies egiten zidaten bertziak, eta gaur erabaki dut paratzea hauek, hau gertzizkit mugituko. Bueno, ba, Jolandak errandun bezala, ez? Atzo, zibergatazkei buruz aritu ginen eta zibergatazka positiboari buruz aritu ginen, bai. Eta horri heltzeko gakoei buruz aritu ginen. Aritu ginen gidaritza kontzientziari buruz, aritu ginen higiene digital onerako gakoei buruz. Eta gaur berriz helduko diogu zibergatazkei. Atzo gogoratzen baduzue egin genuen pentsamentu rutina bat, egorrezkerrian duzu, ikusi, pentsatu eta galdetu, paratu genuen hola bideo motx bat, ume gazte bat eta telefono baten arteko bideo motx bat. Eta horrezkatu genizuen hori, ez, errutina hori egiteko. Eta pentsatu eta galdetu hori, taldeka egin genuen hori, nahi genuen gaur ekarri pixka bat ikusita zer idatzen zenuten txatean taldeetan, ez da? Eta, bueno, ikusi duguna da, gehien-gehienak aipatu duzuela teknologia menpekotasuna sortzen duela, ez? Horretan bat egin duzu egin bat taldek, eta liberean horrek egiten duena dela errealitatea galtzea, ez? Bertze zenbaitzuk aipatu duzu kontrola, bertze batzuk laiken beharra, manipulazioa,
digitalizazioan ongi aritzeko esfortzua egin behar dela, hori ere agertu da. Eta gero azkenekoan agertzen zen elbertzea inbataren artean, helduen eredua, ez, edo eredu kaxkarra, bai, eta bueno, ze laguntza ari garen egiten gure gaztei, ez, bide honetan. Eta gero, ba, oro gogoratzen baduzu, bazen ere galderak, ez, galderak egiten genituen. Eta galderaren artean agertzen ziren gehien bat hori, ez, nola eta noiz. Eta nola horretan galdetzen zen, ez, nola ikusarazi aurrei guztiago, ez. Edo bertze galdera bat zen, baina nola iritsi gara, onaino, ez, horrela. Edo nola erakutsi ez erortzen, ez, trampa horietan. Eta nola maksimizatzen aldugu onura direnak, hala, bideratu onera, teknologia, da digitalizazioa, eta ez alde txarretara, ez. Eta bertze galdera batzuk erraten zuten aldiz, da, noiz galtzen da oreka, ez? Edo noiz jarri da teknologia gure aurka, horlako galderak erraten ziren, ez? Eta bueno, nola ailegatu garen bezala ona, ba, noiz ailegatu gara momentu ontara, ez? Bueno, hori zen agertu ziren galdera eta pentsamentu interesgarri gozi horiek. Aurrera, inez, gogoratuko dugu azkar-azkar, egin genituela ziber txatean egiten ditugun galderatxo horiek, bai? Eta izan ziren txatik besta lemizikoan galdetu ginoen zein adinarekin jasotzen dute estatuan konexio duen bilkorra, eta bueno, dituzue zuen erantzunak, eta zein zen erantzun zuzena, bai, amaika urtekin. Bigarren galdera zen, zein uste duzue dela sare sozialik erabilena nesken eta gero mutilen artean, eta bueno, hori ikusten duzu ez, YouTube zela erantzuna, eta zuk paratu zen dituzten erantzun ustea, batzuten urbilago, bertzetan pixka bat urrunago, baina ongi, ongi editu zineten. Eta beste hirugarren txatin testan, galdetu genuen zer sentitzen zuten edo zer jasotzen ote zuten gure gazteek, ez, saretatik, ez. Eta, bueno, horrere, ikusten duzu, poza dela, ez, gogoratzeko poza zela gehien jasotzen zutena. Naiz eta, bueno, bagenekien, ez, neskeko horra dituztela sentimentu ez hain nonak, ez, zailagoak. Bertzalde batetik, esker mila, bukaran jartzen dugun balorazio hori betetzeagatik, horre guri laguntzen bagaitu, ba, gure bidea, ez, argi izaten, ez, gure argia nondik joan, nondik goazen hori jakiteko. Eta bueno, hor balorazio horretan interesgarria bezala aipatu dituzue, haunitz jendek aipatu dituzue datu horiek nolabait ere argibidea ematen dutela gero hezkuntzan aritzeko. Hainbatek ere aipatu dituzue adibideak, baliabideak eta tresnak. Eta bertzek aipatu duzue dena iruditzen zaizuela interesgarria, bai? E informazioa unitz badela, bai? Eta gero badituzu ere eta aipatu dituzu eta hori ere gustatzen zaigu hobetu beharrekoak, ez? Eta egia da haunitzek erran duzuela ez dela ezer hobetu behar. Beraz, bueno, pozik gure aldetik eta bertze batzu bai erran duzu oso azkar goazela, ez duela denborarik ematen hausnartzera, bu informazioa unitzela eta badakigu horrela dela, baina gogoratzen dizugu gure ikastaroen izena dela plast. Eta plist egitea, bai, orduan, saiatuko gara ritmo hori, ez, pixka bat, mantxotzen alden neurrian, ze gure interesa da, bideak ireki eta horregatik, gero dituzu eskura hainbat, ez, bideo, material, behar duzen guzia, gero zuek zuen bide hori sakontzeko interesatzen zaizuen aldera, bale? Aipatu dituzu ere kontu teknikoak, ez, hor badagola aurkezpenarekin sinkronizazio arazotxo batzuk izaten direla, espero ezagun garrez izatea, baina bueno, hori haunitzaldiz ez dago gure esku, orduan, bueno, aldez arretik barkamenak eskatu dutu, besterik gabe, bale? Zer gehiago, non aurkituko duzu aipatu dugun material guzti hau eta Jolandak ere aipatu duena, ba, dudik gabe ez, ezkidetzagunean aurkituko duzu, jorratzen dugun guztia, bai? Eta dena, banaka, gero hartzeko interesatzen zaizuena, gelara eramateko, eta espero dugu gelan hariko zaretela olako baliabideak erabiltzen, eta bernoraino, ez, ze ondorio gateratzen dituzuen zuen geletan, zuen lan inguru horretan, ez. Eta gogoratu, zer biharko dugun gaur, saio betide biharko dugulako. Alde batitik mugikorra eskura izan, gero entzuteko gailu hauek, ditu ezala, eta gero noski papera, ze gogoratu izan ditugula momentutxo horiek, beti ere, motxak dira badakigu, baina nahikoa ideiak apuntatzeko gerora, ez, gero gure buruan gelditzeko eta gure lanerako baliogarriak izateko. Eta gero, kronika plastetik aparte ere, zuek nahi duzuen guztietan badakizue apuntatzen alduzuela, beraz. Tresna hauekin egingo dugu gaurko lana baita ere. Bajo, bueno, sarrera bezala.
Izarrek aipatu duen anterial bilduma horren barnean, sartu ditugu ere bai, atzo talde txikietan egindako esaldi eta galdera guztiak. Laburpena kontatu dizugu, eta oroitu, gainera, botatako ingain, emotikonoen bitartezko erreakzioak ere egin genituela. Bueno, hor dituzue guztiak, aztertu nahi baduzu zeinek hartu zituen oniritzi gehiago, edo sorpresa, edo ara, hau ez nuen pentsatu, bueno, interesgarria hori ere garatzeko. Ezker mila parte hartzagatik. Bueno, hirugarren saioan gaude, esan bezala, hasi ginen, zer nahi dugu, zerekin sentitzen gara ongi, zer da bizikidetza positiboa ziberdigital horretan, eta badakigu hor ere badirela arazoak, gatazkak, indarkeriak, eta hori izango da gaur, gutxi gora bera, landuko duguna. Zeren inguruan ibiliko gara, beti bezala horitu, bueltaka, online, offline, aurrez aurre digital, analogiko, virtual, bakotxa jarri nahi duzen hitza, baina bueltak ibiliko gara, erabat lotuta daudelako bi ere moiek, ez? Horitu guk, adin batetik goiti sentitzen ditugula urruntxago, gure ikasleek bat. Bara, orduan, bi hoien artean, zer landuko dugu gaur? Gatazkak offline, zibergatazkak online, erabat lotuta, eta harreman zuzena dutena batu besteekin. Zer gehiago? Aztertuko dugu, eta horre esperientzia ere badugu, ikasgelan pasatzen dena segida izaten duela online horretan, eta ziberbertsioetan gertatzen diren gatazkak askotan etortzen dizkigula ere gelara naiz eta eskolatik kanpoko ordutegian izan. Bala, hori ere, seguru baduzuela esperientzia, eta hori ez da apalduko. Eta bukatzeko zeren inguruan ibiliko gara, erranez, gatazken kudeaketan kompetente izateko bideo hori jorratzen badugu, kontuan hartu behar dugula, digital ere bai, ari garelako herritartasun digital parekidea sustatzen ere bai. Bara, horren inguruan aituko gara. Azkenean, bueno, hau ez dugu komentatu orain arte, baina ikusten duzu, hasieran beti badela olako amu bat formato berri hauetan, ez? Lehenbizikoa zen komiki bat, hor bat ziren bizozo edo bele edo miru, ez dakit zer ziren, elkarrekin hitz egiten eta ikusten zuten txorin baloa, baratzean, eta persona da, ez da, eta batek esaten dio besteari, ez da, ez du telefono horik eskutartean. Bueno, beti amu horiek dira erabilgarriak ikaslekin ere bai, eta egiten dute sarrera bat landuko duen gaiaren inguruan, baina beste hizkuntza mota batekin. Atzokoa zen, unbe hori kotxean bere bidea egiten, eta nola ari zen bere burari selfie bat ateratzen. Eta gainera, bapatean sustoa, segurazki beste aurrean zegoen norbaiten haserre mantziolako, ez? Eta ez zuen ulertzen, ez? Hori zen gif hori. Gaurkoan ikusten duzu, ez? Pues bueno, gatazken inguruan argi, ez? Batek sartu, besteak atera, elkarri begiratu ez, komunikatu ez, pues bueno, hor lertuko da alako batean egoera. Bueno, sarrera bezala. Gatazkak ziberrean, zergatik? Pues bizirio delako, ez? Bai, eta bizitzan gatazkak presente egonen direlako. Ez, bestela ez da bizitza izanen, ez? Hoiek ere gurekin bizi dira eta agertzen direnean ez da gauza hola txar bat bezala hartu behar, baizik eta kudeatu eta pasatu eta aurrera. Eta horregatik, badakizu ja guri gustatzen zaigula zuen parte hartzearekin hastea eta hasiko gara lehenbiziko chat inkestako galderarekin. Eta zein da gaurko galdera? Ba, hor ikusten duzu, ezta? Zibergatazkarik ez egotea ziberbizikidetza onaren seinalea da? Ze uste duzu? Pentsatzeko galdera polita, arratsalde hasteko polita galdera, bai? Beti bezala, itxaron zazue, jabak ezue itxaron behar dela, eta paratzen dugunean txatean tak bozkatzeko aukera, orduan hasiko da, bai? Ikusten, hemen gaudenen argazkia, bai? Zeren denen artean osatuko dugu argazki bat. Beraz, zer uste duzu? Zibergatazkarik ez egotea ziberbizikidetza onaren seinalea da? Ea, zer dio zuen? Galdera agertu da. Eta ordu
Bai, ez edo ez dakit. Bueno, garbi. Argi eta garbi ikusten da zuen erantzuna, ezta? Gehienak errandu ze. Gehienek errandu ze. Ez. Lerroa garbia da, ez? Bueno, ez nahita nahi, ez dela. Zeren Guatemalako herri gobernamentu kitxeak, bakeren Nobel saria jaso zuena, gogoratzen duzuen bezala. Arek erraten zuen, ez? Bakea ez da soilik gerrarik eza, bai? Arrazakeria edo diskriminazioa eta bazterkeria dauden bitartean, ezin da, ez? Nekez lortuko da bake mundu bat, bakean dago mundu bat, beraz, digitalean ere pentsatzen dugu gauza bera dela, ez? Gatazka espliziturik ez egotea, ez du erran nahi tratu honean oinarritzen garenik, ez? Edo tratu honean oinarrituriko bizikidetza daukagunik. Bale, bagotzen aurrera, beste galderatxo bat. Bigarrena, eta gero momentuz hasiko gara gehu solasten, bale? Baina bertze galderatxo bat. Digitalean gaizki ulertzeak gertatzeko aukera gehiago dago? Zerro daude? Zok uste duzu, ahora, digitalean aritzen bagara gaizki ulertuak errexago gertatzen direla errealitatean baino? Hori da bertze galderatxo bat. Haze galderakin hasi dugun arratsaldea, ezta? Horain jarriko dizugu aukerak ere etxatean, eta ikusiko dugu zuen argazkiak zer dioen, bai ez, eta ez dakit bat berriz ere, bai. Gertat, gaizki ulertuak, seguro denei pasatu zaizkigula, edo esan ditugula, digitalean, edo agian ez dutu izan, inoiz. Nik izan ditut, adibidez. Eta ondoren konturatzen zara, ez? Eta ondoren hartzen dira erabakiak ere, ez? Uf, hau pasatu da, urrengo batean, hau, ez dut eginen horrela, edo horrela eginen dut, ez? Bueno, hemen ere, bueno, erabateko iaia adostasuna, eh? Baietz, garbi duzue, gaizki ulertzeak gertatzeko aukera gehiago daudela, ez? Bueno, azken finean, komunikazionean, bideo bidez bada ere, seinale gutxiago ditugu, ez, dekodifikatzen ditugu gure artean, eta horrela kontrastatzeko zailago izaten da, interpretatzeko bidea zabalagoa, ez, ondorioz, distorsio handiagoak izaten dira, eta personen arabera, gatazka sortzeko aukera gehiago, ez, depende zeuna duzun, nola ulertu duzun, eta, karo, ez dituzunez, zuzenean aurrez aurre ditugun kodifikatzeko aurpegiak edo keinua gorputzarena, adibidez, ez? Orduan, karo, digitalean hori dena falta denez, bakoitzak hartzen du bere estiloan eta bere momentuan, ez? Orduan, bai, bai, aukera gehiago daude, bai, dudik gabe. Bueno, gaur garbi, hasi gara, ez? Denek igualtzu ikusten dugu hasiera hau. Zibergatazkak, esan dugu, bizitza digitalaren parte dira. Agerien ez izatea, horrek ez du esan nahi, ziberbizikidetza positiboa dagoenik. Komunikazio input gutxiago, gaizki ulertzeko aukera gehiago. Eta hor, askotan gertatzen diren bi ezaugarri garrantzitsuak batez ere ikasleen kasuan. Hasten dira, tresna, ezagutzen ez duten tresna batekin, potentzial handiko tresna batekin, baina telefonoa, ez dute asko ezagutzen, horregatik ezagutza eskasak ere, eta hasten dira erabiltzen batzutan aurrez aurrekoan baleude bezala. Orduan, daude lasai-lasai probak egiten, eta horrek ez intentzio txarragatik. Zuhurtziaga bekeriagatik, eramaten ditu atazketan murgiltzera. Ezagutza eskasa, eta aldi berian, segurtasun sentsazioa edo zaurgarritasunik eza, sentsazio horrekin, ez? Eremu pribatuan, tranquil, anonimotasunaren sentsazio hori ere, ez? Edo, segun ze kasutan, impunitatea ere, bai, sentitzaldu, impunitate falta hori, ez? Ikasleek askotan probatu saiakera akatsa hor mugitzen dira, torra gertzen dira gatazkak. Bai, eta gainera, ikusten ari gara, hori ez, gertatzka joden sensazioak biltzen ditugula gure ingurunean, baina, bueno, baditugula datuak,
hori nolabait ere indartzen digutena, ez erran ez bai bai, zu ikusten ari zoren hori ez da gauza beresi bat gertatzen ari dena, baizik eta ez datu hau gerraten digute hau gertatzen ari dela. Bai, eta bueno, horregatik berriz ere hasiko ditugu gaur edo segituko dugu datu batzuk partekatzen zuekin, bai, kasu honetan UNICEF-ek atzo aipatu genuen, ez, teknologiaren eraginean erabezaroan ikerketa horrek aipatzen dituenak, ez dela. Eta badakigu hori, internet eta sare sozialak erabiltzeko ohitura badakigu hor daudela, badakigu zertan aritzen diren, zenbat denbora, badakigu zergatik aritzen diren, eta badakigu ere gidaritza egin behar dugula haiekin, ezta? Lagundu behar ditugula bide horretan, ez? Baina badakigu hala ere arrisku posible horiek, aukera horiek gertatuko zaizkigula, bai? Eta gaur hoien datuak emango dizkizuegu, bai? Da, arituko gara ziberdiazarpenari buruz, arrotzekin harremanak izateari buruz, bai? Sextinari buruz, bueno, orduan, hasi nahi dugu datu honek, hauekin, bai? Familien datuekin. Ikusten duzu erderaz dagoela, beraz, estatu mailan bildutako datuak dira. Eta gurasoek ze harremana dute, ez? Harreman eta informazio eta komunikazio teknologia hauekin, ez? Ba, bueno, hor ikusten duzu, bai emakume edo gizonen artean diferentziak badirela, ezta? Mugatzen dizkiete baliabideak, batzen dizkiete mugak, baina, bueno, badire nabarmendu txiki batzuk, ez? Eta aipagarria iruditzen zain eri adibidez, ez da lamak eta gu komentatu izan dugu hau irakurtzen genuenean biek, azkeneko zutabi aztala. Hau da, gu guraso bezala paratzen dizkiogu edukiak mugatzen dizkiogu, haserriak izaten ditugu, orain bai, orain ez, bueno, ez? Eta batean, otorduetan, gurasoak mobilarekin, mugikorrekin egoten gara horrez. Porzentaia ikusten duzu ez dela batere txikia, eh? Bueno, ba, horrelako datuek ere zer pentsa ematen diguten, ez? Bueno, orokorrean ikusten da, gainera, gizona direla, ez? Zerbait gehiago egoten direna telefonoarekin, mugikorrarekin, otorduetan, baina emakumeak ere ez daude berrun, bale? Eta, bueno, adierazgarria da, ez? Eskatzen dugu zerbait, baina gero guk zer egiten dugun bertaletik. Eta horren arira, Raquel Gamito eta Pili Bizkarrak badute idatzi zuten artikulu oso jarras interesantea, bertze bat, ere mendera interesgarri baita. Familia eta adin txikikoen interneten erabilera arduretsiko kagakoak, ez da, 2008 batean, idatzi zuten, eta hauxe zioten, ez? Dailu digitalen erabileran gurasoak arduratsu eta referente izan behar dira, eta errepidea gurutzateko semoforoa berde egon behar dela, txikitatik irakasten zaien bezala, ba, online ere, komunitateren kide izateko, eta bertako, elkarbizitza positiua bramatzeko kontuan izan beharreko arauak eta balioak horiek ere transmititu behar zaizkie. Etxetik hasita. Eta gu hemen gaudenak hezkuntza mundukoa garen ez ere, bueno, guk harreman handia dugu bai, ez? Familioiekin eta gure ikasleak direlako beraien seme-alabak, ez? Orduan hor ere guk ere gure ardura ere badugu hemen, ezta? Familiek egin beharko dute hau, baina guk ere parte hartu beharko dugu, ez? Bide horretan esku bat botatzen eta guk ere gure partea egiten, ez? Eta proposatzen zituzten interneten erabilerari buruzko bitartekaritza aktiboa, bai? Hori ari gara behintza berriz erraten, ez? Eta gakoetako edo estrategietako bat hau zen, ez? Interneten erabilerari buruzko bitartekaritza aktiboa egitea. Horrez erra nahi du? Ba, umeak hasten direnean, nabigatzen, non sartzen diren, interesak, edukiak, ze esperientziak izaten dituzten, ze gurasoek, nolabait ere, beraiei jarriko dizkiete eskura, ba, hor ze garrantzitsua den beraien ondoan egotea, solastea, komentatzea, ez? Esperientzia guzti horiek elkarrekin egitea. Baina urrengo gako, urrengo estrategia planteatzen dutena da, interneteren erabilera, baina orain gehitu diote, seguruari buruzko bitartekaritza aktiboa, ez da? Hau da, erabilera izan daiela arduratsua, ez? Mugatu behar dira orduak eta zergatik, osasungarria, login behar badalu egin behar da, eta ez, egon, siesta egiterako orduan paratzen, ez, mugikorra lokartzeko adibidez, ez, edo bazkantzeko. Horretan gurasoak gaudu zer lan handia, ez? Helburua zer da? Interneteko onurak hasieratik beraien jasotzea, bai? Eta elkarrekin modu kritikoan aztertzea, zer gertatzen da, hau egiten badugu, edo zer gertatzen da, hau horrela egiten badugu, ez? Erabilera segurako pribatutasun aukerek ematen duten, ez, informazioa hori ere partekatzea, prebentzioa lantzea beraiekin, eta gero gatazka, gertatuko dira gatazka, eta bai etxetik hasita, eta bai beste tokitan, ez duela utzi nahi, ez duela
marrazki bizidun ikutzi nahi, ba, orduan hor gatazka sortuko da, ez? Eta, bueno, horren aitzinean ere, postrebetasuna garatzea, ez? Adostasunak lortzea, negoziatzeketak, bueno. Hori da, ez erabilera, seguru hori, eta behar bada, pausu bat gehiago eman, ba, eman behar da, baina printzipioz, hori erabilera, segurua, hori ere bitarketaritza aktibo baten bidez. Hirugarren estrategia planteatzen dutena da, bitartekaritza murriztailea erabilera arauen bitartez. Honek zer nahi du? Ba, konexio lekuak eta online jarduerak, ba, nolabait ere, adostea, arauak inposatu beharrean negoziatu. Eta horrela zer nahi du, ba, adibidez, dakizuen etxetan, baina ni nire etxean erabili dut wifiaren botoia. Ez? Momentu batean, gure etxean, ditugu lau seme, bakotxa zegoen bere xokoan eta bere munduan, bere gailuarekin. Edo batez ere zarrenak, ez? Eta txikiak nire inguruan. Eta erran hurbiltzeko, igual etzen hurbiltzen. Eta izaten zen botoiaren magia deitzen nionik, ez? Klik, itzaltzen zenuen wifiaren botoia, eta deus erran gabe, itzik egin gabe, agartzen ziren dena, salara, sukaldera, eta, ai, ama, zer moduz, eta inorketzu nahi patzen, oiten duzu wifia ez, bazekiten, ze pasatu zen. Dene bagenekien, baina momentu hori izaten zen elkartzeko, eta ratotxo baten egoten ginen, eta gero berriz ere magia bezala botoia norbait pizten zuen, eta beste ratotxo baten berriz ere wifi aktibatzen zen, bai. Orduan, erabilera arau horietan, ere, pos, bitartekaritza murriztatzea topatzen zaigu egitea, ez? Eta gero ja planteatzen duten azkeneko estrategia, da, bitartekaritza murriztailea, baino ja gainera baliabide teknikoen bitartez egitea, ez? Hor badakizu badirela kontrol parentalak, ez? Badirela software batzuk egiten datzutena mugatu zen bademora ibiltzen alduzun programa bakotxa, bai? Ba, hau ez dire planteatzen dituzten estrategiak familiekin, eta gu, ez hitzaile bezala, ba, familiekin dugun harremanari esker, ba, nolait ere haiekin landu beharreko estrategiak izan daitezkenak, ez? Aurrera. Datu gehiago. Hemen, familiakin aritu gara orain arte, baina orain guazen ikastetxetara, hor mugitzen garelako. Familia eta gure artean kezka handia daukagu eskola jazarpenarekin, ezta? Eta noski ziberia jazarpenaren inguruan. Bale? Orduan, bueno, hemen erakusten digute datuak, erakusten digutena hau da, ez? Badakigu ikastetxetan eta erakunde publikoetan sekulako alegina egiten ari dela, ez? Baina hala ere oraindik errealitateak kezkagarria dela. Eta datuak garbia dira, ez? Gaur ikusten duzu ezkerraldean duzu eskola jazarpenari buruzko datuak eta eskuinaldean dituzue hor markatuak ziber jazarpenaren datuak, bai? Ikusten baduzu hor badira hiru zutabe, bai? Ezkerrekoan daude markatuak biktimak, biktima hutsa direnak, erdian dituzue biktima eta aldi berean erasotzailea direnak, bietan aritu direnak, eskuinean dituzue erasotzaileak bakarrik izan direnak, bai? Eta, bueno, ikusten duzu datok argi erraten dutela, ez? Biktima erasotzaileak mutikoak dira gehiago. Horrez dago dudik. Baina biktima bakarrik neskak dira gehiago. Horrek badu zer erran. Eta gero beti bezala badakizu ere ikasturteak begiratzen baitugu, ez? Mailak, bueno, ba, bigarren zikloan areagotu egiten da. Ikusten ditugun amizatuetan, hori, ez? Gutxitan izan da alde dantzizko joera. Baina normalean, DBH-ko bigarren zikloan, dena gehiagora pasatzen da. Bale? Kasu gehienetan, datuak adierazi dute, jazarpena aurrez aurre gertatzen dela. Eta gainera, klase bereko ikaskideen eskuti gertatzen dela. Eta normalean izaten direla, 2-5 lagunek osaturiko taldekin. Datu horiek ere jaso dira, bai? Eta ikusten da, eskola jazarpena, ziber jazarpenarekin oso erlazionatua dagoela, ze realitatean hasten dena gero ziberrera pasatzen da. Baina ziber horretan kontrola galtzen dute, bai, ordena handiago egiten da hor. Eta badutela lotura estua, joera arriskugarriekin aritzen diren ume horiekin. Bai, hoie baute aukera gehiago hau jasatzeko, bertze baino. Bale, adibidez erran duguna, ez, ziber jazarpena edo sextina edo lako praktika arriskutsuetan aritzen direna. Agerian dago guzti honekin prebentzioa, pues oraindik segitu badula egiten eta badula zer hobetu, ez? Bertze datu kurioso bat bildu dena hemen eta bueno, pentsarazten gaitu horietakoa da, ez? Jasaten dutenak ez direla gohartzen neurri handi batean. Ez dire hortaz konturatzen, ez dute interpretatzen ziber jazarpena denik, bai? Eta gutxi batzu berriz bai.
Vale, ziberjazarpena uneko 1,9 ulertzen dute ari direla, berai gai direla hori jasaten. Eta gero galdetu zaienean ea zergatik jasaten duten ziberjazarpena, beraiek erantzun dutena da nire gorpuzkeragatik edo desberdina izategatik edo begitan hartu nauelako edo bueno, maiz entzuten den hori broma bat zelako, ezta? Hoe dire beraiek eta inkesta honetan hartu dituzten edo erantzun dituzten eman dizkiguten arrazoiak, ezta? Berriz ere bueno, zer hartatzen ari da, ez? Nik uste atzorea aipatzen zuten, ez? Zer hartatzen ari da analogikoan eta gaur nik uste maiz berriz ere galdera hori ingo digula gure buruari, zer gertatzen ari da analogikoan. Bale, ba horren aitzinean, bizikasi gunean eta ezkidezagunean badituzue gidak, ariketak, informazio handia baduzu hor eskura, segurazki ja ezagutzen duzuena. Eta guk, bueno, ekarri dizugu gaur hau ikusentzunezko gehiago referentea uniz dituelako honek, segurazki bai, iruditzen zaigu gelara iristeko bertze formato hurbilagoa dela ikasleengana, ez? Eta da, ekin eten ziberbulina, ETB-k duen ekimen hau, ezta? Eta bueno, interesgarria da horra agertzen direnak, solasten ari direnak, pertsona ezaguna direna serietakoak eta bueno, erakargarritasunari interesgarria da gai horrei hurbiltzeko, ezta? Ba, beira zer dion honek edo arek, ez? Goazeneko neska honek. Vale. Eta bertze datu batzuk, baina orekoan ja kezkatzen gaituen bertze gai batekin, sextina. Gehiago edo gehiago praktikatzen da eta datuetan ikusten duzue ez direla zenbaki txikiak, bai? Berdoen, norbait galdetu dietenean, norbait ebi dizkizu, ez, mezu erotiko sexualak, eta, ia, berrogeiak erraten dute baietz, eh? Eta mutikoen artean, berrogeita hirua, gau da, eta ia erdiek erraten dute baietz. Beraz, badakigu sextina gertatzen ari dela. Eta beraiek, beren bizi sexuala, ba, teknologiarekin, nolabait ere uztartzen dutela, ez? Eta horrek gero zer gertatzen da kasu batutan gaztartza sortzea, bai? Hor ikusten dugu, hainbat datu, bidali dizkizute, baina bueno, guk nabarmendu nahi duguna bereziki da hau, ez? Norbaitek presionatu zaitu edo txantajea egiten saiatu da, ez? Bidaltzeko olako bideoak eta erotiko sexual horietakoak eta bai, ikusten duzu, ez? Gainerako guztietan mutikoak beti hortxe daude edo zerbait gehiago, ez? Eta kasuenetan presioa, nor sentitu dire presionatuak, hor neskak izan dira gehiago presionatua direna. Bale? Beraz, sextina ez da gauza arrotza, baizik eta badakigu gero eta erreixago dela hori gertatzean. Ez eta iduritzen zaigun ez, inoritzen iduritzen gure norbaite gure ikasle batek hori egin duenik ez, ba, beira, datok zer dioten. Eta pixka bat gaia hor dagoelako, pentsatu du, ba, igual, plasto horretan emango dugu, ez, sakontasun pixka bat. Bueno, datuak hor daude, presioa noren garen erosten den, eta hau ikerketa, UNICEF-en ikerketa, behar den ikerketa bidea segituz. Baina, gero eta bide ez akademiko daude indarrean gure inguruan, eta berriz ere, gure joera denez, ikasleen hizkuntza hori hurbiltzea gehiago gai hau lantzeko, hor jarri dizkizugu adibide kuadrilla, ez? Ezkerraldetik hasita, hor duzu Instagrameko kontu bat, Alerta Matxirulo, eta bere historio bat, bakizua, laburrak diren mezutxoiek, aipatzen du sextina, definitzen du, egin zuen, abeizen etxo sextin, hori ez da, ikerketa informal bat. Baina erantzunak bat egiten du, gutxi gora bera, aipatu ditugun datuekin. Eta esaten zuen, erantzun bakarrik emakumeek, sentitu duze presioa hori egiteko, eta hauntzek esaten zuten baietz hor dituzue, definitzen du zer den, definitzen ditu arriskuak, eta definitzen ditu non aurkitu gakoak sextin seguro bat egiteko. Bueno, hori Instagramen. Baditugu bi bideo labur, eta ikusituko ditugu bat, aipatu dugun EITB-ren atari horretako bat, euskeraz, eta bestea, gaztelaniaz, baino aria ikusiko duzu ezkidetzaren ikuspegitik bereziki, nola batek osatzen duen besteak hasi duena. Venga, abertzer moduz gaur sinkronizazioak eta. Zer da sextina? Sexy eta sexy nateko itzen natura da.
sexua duten argazkiak edo eta bideo pribatuak bidaltzea da. Textinga sexu harremanak hasteko modu bat da. Bai lehendik elkarazta duten duten pertsonan artean, eta baita ez ezagunen artean. Era batean, ez daukaz zertan txarretan, baina bi helduren artean egiten bada, eta biek onartuta. Textinga modu seguruan egiteko, hau da, gure mezuak esparro pribatutik ez ateratzeko inoiz, egokiena da, gure komunikazioaren pribatutasuna ziurtatzen duten aplikazioak erabiltzea. Eta batez ere, gure materiala ezabatzeko aukera izan behar dugu. Eta kontuan hartu, textinga legala dela soilik bi helduren artean egiten denean. Kontuz, material sexuala, argazkiak edo eta bideo pribatuak bidaltzea. Zuk pertsona bakar bat bidali arren, besteak sareetan zabal dezake. Ez ez esateko eskubidea daukazu. Eta beste pertsonak benetan estimatzen bazaitu, zure erabakia errespetatu egin behar dugu. Hortxe bat. Eta, bueno, mezua oso aprobetxarria, helduen arteko bakarrik izan daiteke, horrei ja ikasle guztiak utziko lituzke kanpo, ez? Bueno, hori da WhatsApp bezala, malau urteak arte ezin duzu izan, eta noiztik gaude WhatsApparekin. Gauza bat da, legalki, gauza bat da, definizio ideal horretan, eta bestea da, gertatzen ari dena, eta horren aurrean posizionatu beharko duguna, ez? Edo gai alde batera utzi, edo debekatu, edo bide ezitzaile bat hasi, ez? Lehen familiekin ari ginen ari horretan, ez? Kontrolatzaile rolari utzi eta bitartikaretza aktibo horretan epe edo bide luzerako ezik eta prozesu batean pausoak urratsak eman, ez? Bueno, hau zen, eta orain ezkidetzanen ikuspegitik nola usatuko luken gure begiradatik hor ematen den informazioa. Nosotras no. El sexting es el ejercicio libre y consensuado de tu sexualidad. Si tú decides tomarte una foto íntima, compartirla con otra persona, ya sea porque tienes confianza o en el contexto de una relación afectiva, esto no es un delito. Es el ejercicio de un derecho sexual. ¿Cuándo sí que es un delito? ¿Cuándo es una forma de violencia? ¿Es violencia cuando alguien te obliga a hacerlo? Violencia cuando alguien difunde esa fotografía en contra de tu voluntad y para hacerte daño? ¿Es violencia cuando alguien obtiene de manera ilícita por intervenir tus comunicaciones? ¿Por qué seguimos poniendo el ojo y la pinta en las mujeres y no nombramos el verdadero delito y a los agresores y cómplices de estas violencias? Internet es nuestro. Bueno, bukatzen da hor dago bideoa, ez? Mezua osatuta, orai bai, izako zen, erabaki bat hartzea, ez hitzaile gisa, ez? Eta ja, eskuar ditugu ja zenbait baliabide lagungariak izan daitezkenak. Hor utzi ditugu adibidez, Osasun Gaztea Nafarroak argitaratu zuen bere webunean artikulu polit bat, eta DBH-ko bigarren ziklorako gida bat, sexting positibo izen burupuen. Orduan, labur-labur, planteatuko ditugu hemen zein izan daitezken ikaslekin gai hau jorratzeko, bueno, gertatu baino lehenagoko eziketa prozesu bat. Orduan, seguruago jarduteko gako nagusiak birpentsatzeko, pentsatzeko, buruan izateko momentua iristen bada, momentu horretan, hori prozesatua izateko. Bale. A ver, pasatzen den. Ahora, vale. Zera batean hasi dira. Gidauek gomendioak izaten dira. Lehenbiziko, sexting egoera, sexting egiten hasi baino lehen, zer pentsatu dezakegu, zer landu dezakegu ikaslekin. Vale? Norekin egingo duzu? Ta persona hori konfiantzazkoa da? Ta nola badakizu konfiantzazkoa dela? Hitz egin duzu zuen artean horren inguruan,
adostu duzu zer nola lehenagotik? Eta hori dena, komentatu, hau ingo bagen horrela, beste berra, hori ikaslekin landu lehenagotik, ez? Eta libre, ari zara, zer da libre aritzea? Hor, pixka bat, presio horren gainean, erantzuna izaten delako, pues, atzo esaten genuen, ez? Gataz, harremana galtzearen beldur baldin bazara, amore ematen duzu zure beharrei, eta betetzen dituzu beste arenak. Baina hori ez da libre aritzea batzutan, ez? Bueno, hori guztia hausnartzea. Eta gauza guztien gainetik, beti da, kontziente zara modu seguruan, edo ahalik eta seguruenean arituta, zure burua, zure izateri babestuta, hala ere arriskuak egoin direla. Sarean, zerbait uzten duzunean ja kontrolpetik kanpo duzulako, beste persona edo personek momentu batean adostutako hori alde batera utzi dezaketelako, hori gertatzen bada, laguntza eskatu dezakezu, zerbait egin dezakezu. Zer egingo zenuke? Hori da, prebentzio alde batetik, eta, bale, gero gertatzen denean, nola reakzionatzeko, gelditu gabe hor, zer egingo zenuke, ez? Hori dena, alde zarrotik, lantzea ikaslekin. Eta gero, eman dezagun, bai ez, ikasle bat, esaten duela, bai, venga, hori, eman dezagun kasua, bai ez, erabakitzen duzula bai ez. Egitean, ze aldagaiek emango ligukete seguruago aritzeko aukera, ez? Hori ikusten duzu fondoan kaskoa, hori da. Bizikletarekin bezala. Tori bizikleta eta hasi, ez, tori kaskoa, bueno, beti baduzu erortzeko arriskoa, baina kasko batek, babestuko zaitu gauza larri eta naiz eta golpe txar bat hartu dezakezun kasko eta guzti, ez? Bueno, pixka bat, paralelismo horrekin. Ordan bi gauza garrantzitsu, eta gauza hauek ikaslek lehenagotik prozesatu badituzte, uste dugu, erabakiak hartzen dituztenean beste abia puntu batetik hartu aldituztela, ez? Anonimotasuna zaindu. Nola? Ez erakutsi zure aurpegia. Horrek jarri behar dugu kasuri txarrenean, ez? Zuk egiten duzu dena, modu kontsentsuatuan, konfiantzazko batekin edo jendearekin, baino zerbait gertatzen da, eta ez da gauza bukatzen zuk esperezunen bezala. Bale, orduan, ez baduzu aurpegia erakutsi? Ba, bestoago zaude, zuzara, edo ez? Pixka bat idea horrekin. Sortze seinalea eta tatuajeak. Zu identifikatu al zaituen edozein ezaugarri fisiko, ez erakutsi. Bueno, zestinak ez du beti biluzik egon behar dendizu posatzen, baina bueno, hor bada aukera bat. Edo oso gustokoa baldin baduzu ez dakitze sudadera eta denek ikusi dut ez erakutsi arropa hori. Idea horrekin, ez? Garrantzitsua, atzealdea eta ingurua eta espazioa, ahalik eta neutroen bidali. Ez erakutsi zure etxeko argazki bat, zu txikia zineneko argazki bat atzean, zure logelako posterrak. Bueno, datu horiek, ez? Pistak eman ditzaketenak kendu. Edo borroso jarri, edo kendu, eliminatu. Esaten genuen, digitalak ematen dizkigu aukera asko, ba, argazkian manipulatzeko. Ez bakarrik filtroak, Instagramen egiten filtroak, ez? Kompetentzia digitala izan da, kendu dezakegu atzealdea, aldatu dezakegu koloreak, bueno, nahi dugun egin dezakegu. Bueno, ba hori izan daiteke estrategia hon bat, anonimotasun hori bermatzeko. Gauza garrantzitsu bat, bidaltzen ditugun fitxategi guztiek, edo gine, baituzte metadatuak. Eta hau, garrantzitsua da. Markatzen dute, noiz, ze ordutan, edo zin dokumentu osotzen dugula, hor dago, nork egin duen, eta argazkia bideoak, kokapena, batzutan, modu lehen etxian, aktibatua daude metadatu horiek. Bueno, hor da, prestakuntza teknikoa jakiteko hori ezabatzen, edo hori desaktibatzen, segun ze gailu erabiltzen duzun. Beste, gomendio garrantzitsu bat. Egin behar baduzu hori, egin tranquil. Eta egia da momentuan bapateko tasun horretan, tita, bueno, egin dezakezu, pixka bala saiago, garantia doberme gehiago duzulako, hobeki egiteko, eta gainera behar denari bidaltzeko. Ze, haunitzetan gertatzen dena da, bidali bidenen honi, eskapatu zaio, antzai beste ez dakin horren gana, eta horrei ez du bueltarik. Ba, eta azken gomendio garantitxoa da, behin bidaltzen duzula bidali beharrekoa, zure gailutik kendu.
gauza bera, ez dakizu gailu hori non agertuko den, nork ikusiko duen, nork erabiliko duen. Bueno, hauek guztiek lagundu dezakete momentu batean eskapa egiten bazaio norbaiti bidali duen hori eta horrekin nahi baldin badiote kalte egin, bai, porno mendekua dela, edo txantajea egin nahi diotela, edo iruzur egin nahi diotela, baditu, berme gehiago ez identifikatzeko, bai, zu nola dakizu ni izan naizela. Ez duzu daturik identifikatzeko ni naizenik. Bueno, bide horretatik. Eta bigarren zati ere ezinbertzekoa, ez? Kanalak zaindu. WhatsApp ez da segurua. Sare sozialak ez dira seguruak. Hor badira beste batzuen zerbitzariak informazio hartu dezaketenak edo erdian sartu daitezkenak informazio hori harrapatzeko. Orduan, bilatu bide seguruago bat. Mezu zifratu edo enkriptatuak edo autosuntzitzen direnak, gero eta gehiago dira, ez? Bidali tandik 2 minutotara desagertzen direnak. Zifratu eta enkriptatua dira hasi eta bukatu bitartean inork ezin dituela erdian dekodifikatu. Eta hau ere interesgarri izan daiteke. Normalean ikaslek bidaltzen dute dena ikastetxeko korreotik. Ez da personala, da eskolakoa, baina hor ditu daude zure datuak. Horrelako zerbait egitean, pues badira, maile helbidea sortu daitezkenak eta 5 minutuko iraupena dezaketenak. Kadukatuko dutena 5 minutotan. Bueno, badira bideak, erabat modu anonimoan bidaltzeko ze. Kontu horiek ez dira izaten izen abizena zuri izan. Ez jarri dezakezu beste izen bat, eta 10 minutotan zuk bidalita desagertzen da. Bueno, badira bideak. Eta beti, wifi publikoetatik ez. Gauza bera, wifi publikoak teknikoki ez dira bat ere seguruak. Bueno, pak horretan, adinaren arabera, momentuaren arabera, gertatu denaren arabera, egin daitezke bideak. Klasetan askotan, errua da berarena, bidali duelako nori ikusitzen zaio. Bai, bueno, olakoak gertatzen ari dira, behin baino gehiagotan. Aprotsatu ditzakegu, edo gaian bai gainean jarri, eta bidea beratsago bat planteatu norbait irizen bada puntu horretara, egin behar badu hori, naiz eta guk ez gomendatu, naiz eta guk ez ikusi, naiz eta legalki nahi duzuena, bueno, bidea egiteko bestelako aukera batzuekin, ez? Ba bai, erran duzuna, ez? Guk gomendioak egin, ez? Ez hitzaile bezala eta familian gomendioak emango dizkiegu, gauza zenbait, ez? Bide ez hartzeko, baina begira, adibidez, ez? Grooming kontaktua ez ezagunekin kontaktuari buruzari bagara, ba begira berriz ere datuak zer dioten, ez? Uneko 50ak onartzen ditu ez ezagunen kontaktuak eta ez dituzte ezertaz ezagutzen, ezta? Erdiek ere bideo jolasen bidez eta saren bidez, ba ez ezagunekin ere kontaktua hasten dute. Gero, zorionez gutiago dira, baina jendeak gelditzen da ez ezagunekin. Ez, saretan, jolasetan ezagutu noiekin, gero presentzialki aurrez aurre gelditzen dira. Eta gero, ikusten duzu datu hori ere, ezta, helduren batek egin dizue proposamen sexualik bideo hoietatik, eta bera, badira datu horiek erraten dutena, baiet. Eta gero mutikoak, ez? Batean hor ikusten duzue, sartu altzarete pornografia horrietan edo, ez? Eduki horiek dituzten webgunetan eta bueno, mutikoak diote uneko erdiek diote baiet eta bueno, neska gutixago, ez? Mutilek, osea, neske mutile baino askoz ere sarriago jasoten dituzte helduen zu proposamenak. Eta mutikoak kontsumitzen dute porno gehiago, hori garbi dago. Eta bigarren DBH-eko bigarren etapara igaratzean, ba, praktika guzti hauek areagotu egiten zaizkigu, ezta? Eta guzti hauek orain poliki ikusiko ditugu mantxoxeago, bai? Badira aukera gehiago, praktika gehiago, kezkatzen gaituzten praktika gehiago, eta ikusiko ditugu orain. Baina orain egin nahi dugu geldi une bat, lasai hartzeko datu eta badakigulako ze zuen balorazio esker erraten diguzelako batzutan ari negioaz, orduan bueno, pues iruditzen bazaitzora hartuko dugu minututxo bat gure kronika plast horretan paperan, ez? Idazteko buruan dugun hori eta gaurkoan proposatzen dizueguna da hau, ez? Sorpresa izan da, ea zerbait ere sorpresa izan den zuendako eta ikaslekin komentatzeko.
Eta, bueno, ikaslekin ez bada, familiarekin, edo kuadrilan, edo lagunekin, edo ez, lankidekin, bueno, hortzu ja negozten alduzu ezun inguruan, male? Minututxo bat horretarako, tranquil, tranquil. Bueno, aukera izan duzu, segurazki idazteko, eta igual ere luzatzeko pixka bat edo xutitzeko minutu honetan, oroitu, badugula iaia ordu bat, arratsaldea, eta hala, luzapen batzuk egiteko aukera ere izaten dela minututxo honetan. Bale? Bueno, ba, aurrera eginen dugu, entzuten bat egitzu, bai. Bideojokoen gaia ere heldu nahi dugu, ez, edo mai gainean jarri nahi dugu. Argi dugu, nik uste ikasleetan argi ikusten dugulako eta atxean ere ikusten dugulako normalean, ez? Bideojokoetan jokatzea aisialdirako iturri nagusiena dela momentu honetan. Eta batez ere nerabe gazteen artean, ez? Eta hemen, datu hauetan, erreparatu dute maiztasunari bari, intensitateari eta diruari ere, bai, baina, bueno, hor dagoen, ez? Maiztasunari ere, ez? Ikusten duzue, ba, normalean, bai neskak eta bai mutilak jolasten direla mugikorrean, jolastu gara dute mugikorra erabiltzen dutela, neurri handi batean, bai? Baina mutilen artean erabiltzen dute bai mugikorra, baina baita kontsola, bai neskek ez. Eta no, nabarmen dagoena da mutilak gehiago jolasten dutela bide jolasetan. Eta gero hemen, beira, beti aipatzen dugu, biziko ziklo eta bigarren zikloa ez, DBH-en, eta kasu honetan jolasak, lehenbiziko zikloan gertatzen dira unitez gehiago, edo, bueno, maiztasun handiagoan, eta bigarren zikloan ja joaten dira pixka bat apaltzen, ez? Beraz, badakigu jolasak eguneroko tasunean ditugula. Baina orain erreparatu nahi duguna da, ea zertan aritzen diren, ez gogoratu, ez, zaraten genuena, kontua ez da jolasten dutela, bez, eta zertan aritzen dira, eta hortik ze iturri horietatik ze jasotzen duten, ez? Ba, bueno, hor markatu dizuegu laranjaz nesken jolasa direna, ze fijatzen bazarete, bertze jolas guzietan amugazken duta hor daudela hortxe-hortxe, neskak eta mutilak, gainerakoetan hasita Fortnite-etik eta beiti jonezkero mutilak dituzten datuak ez, hau nitzez, adierazgarria dira neskena baino. Baina, mapatean hor agertzen dira Just Dance eta Animal Crossing eta Candy Crush, eta horietan, mira, hortan irauli egiten da, ez, portzentaia, hor neska dira gehiago aritzen direnak, ez. Bueno, horri guztien duzu, botillak aritzen dire normalean bizi dauteko jolas horietan, ez, hil behar duzu, deseustetu behar duzu, eta zu genitu behar duzu azkena, ez? Eta neskak aukeratzen dituzten hauetan berriz da, edo antzatzea, edo Animal Crossing zaintzea, edo Candy Crush, bueno, jolastea, ez? Horre, fruta horiek elkartzen eta desagertzen, ez? Estrategia pixka bat eta azkartasuna, bai, orduan, bueno, badakigu jolasa dela, baina gero horrek ze lotura du errealitatearekin, ez? Eta, bueno, bereziki, ikusi duzu erren ezortzi urtetik, badakizu direla jolas guztia sailkatu daudela pegi kodigo batekin, ez? Kode batekin, eta, begira, adintikikoak izan da, jolasten dira gutienez, hiru horietan, ezortzi urtetik gorakoendako diren hiru jolas horietan, ez? Call of Duty, eta Berzebiet, eta horietan hil behar duzu jendea, baina arrazo hori gabe. Hau da, ez dago inolako horrezik, helburua jende hiltzea, besterik gabe. Ulertzen, orduan, bueno, horrege betikoa ez, zer gertatzen ari da ez, nola jartzen diegu gure ikaslei edo gure gazteei eskura, hauek ez, eta datu diote adingo iztiarretan bideojoko bortitzak erabiltzen ohitzen ari direla. Bai, eta orduan, bueno, hori nabaritzen dela gero nera bezaroan. Argi dagoena da, arranduguna ez, bideojokoak ez direla bakarkaritzeko bakarri, baizik eta sozializaziorako, eta elkarrekin aritzeko lagunak eta kanal garrantzitsua dela, ez? Eta bide horretatik jendea ezagutzen dutela ikusi dugun bezala, bai? Eta lagunak egiten dituztela, beraz? Bueno, ez da edozen bide hau, bai? Eta erran duguna, ez? Nolako hain begiratzea egiten ari gara, ez? Ba, dirudi eskasa dela, zeren datuak hori erakusten digute gutxienez, bale? Aurrera ingo dugu orain ja, eta datuetatik
pasatuko gara bertze datu batzutara, ezta. Ez dire ikerketa ofizial hauek, baina bueno, hori nahi genuen aipatu, ez? Ez dakit ezagutzen duzuen game launchia, baina bueno, talde hau antolatzen da euskara ere, ze jolasetan ere euskarak gero eta presentzia gehiago izateko alegin egiten ari da. Bai, eta orduan jokoak euskaraz erakusten dituzte. Eta gero baita ere garrantzitsua dena, ez, gure zebier feminismo aldetik eta gure gaia alduz eta guretako ikuspuntu garrantzitsua dena, emakumeen ikuspuntutik gamer gisa zenolako errealitatea dagoen, ezta? Eta horre aurkituko dituzue olako artikulu interesgarriak, ez? Maitane Jungitu egiten ditu olako bideo batzuk eta badira artikulu batzuk protesto, ez? Bideojokoen munduko berdintasunezari buruzko gogoeta adibidez, edo bertze bat Alvaro Rodriguezek egiten duena, bai, egunean sartzen batarete aurkituko duzue, nire itxaropena gero eta emakume gehiago industrian sartzea da. Bai. Edo bertze bat, ez, adibidez hemen duzuena, emakume euskaldunak Twitchen. Hau da, ez? Ba, daude emakume euskaldunak, baina ezagutu behar ditugu, ez? Paratuko dizuegu bideoaren zatitxo bat ikusteko, bale? Interesgarria da, luzea da, baina bueno, paratu nahi dizuet puskatxo bat. Betu, eh? Bueno, ikusten duzu, eh? Horre ere bertze plus bat, ezta? Hor badugu bertze plus bat, interesgarria, eta interesa duena, badola non segitu aria, bai. Hori bideojokoekin ari garela. Orain paratuko dizugu mai gainean apostuak eta kasino jolasak, ezta? Ezagutzen duzu, orain egingo dugu bertze lehenbiziko saioan egin genuen eskuak altxatu goratzearena ariketako goratzen duzu, ezta? Orden galdera ingo dizuet, ezagutzen duzue zer den OMA da? Hemen zaudetenak, ezagutzen baduzue favorez goratu eskua. Ez du inor jaso, ez dala? Bat ikusten ere ni. Nik bat ere ez dut ikusten, horretik, baina ez dut tola. Esaten dute ez dela galdera entzun. Bale, berriz erranen dugu. OMA da hemen
diapositiba honetan ezkerrean ikusten duzuen hori borobildua nabarmendu hori omada zer den badakizue? Eta balin badakizue, favorez altxaskua. Bueno, ba, haunitzek erraten dute eze, bai, ikusi duzu bizizati bat, hori bai. Ah, Jolandak errandu hori. Bueno, ba, duri duenez ez da ezaguna, ez da? Ez da ezaguna, bueno, ba. Erne ibili zeren akaso oraitik aurrera igual entzungo dituzue solasaldiak eta jakinen duzu horri buruz ari direla, bai. Ba, adin mugari gabe, lehen hezkuntzan sartu da ja dagoeneko aplikazione bat da, eta egiten dutena da, apostuan aritu, baino diruri gabe. Baino zer egiten dute? Mekanika guztia. Horretan bai trebatzen dira, bai, apostuen mekanika bere ganatzen dute. Orduan jolasten dute handiak izatera, bai, handiak balira bezala, apostuak egiteko, bai, kirol partiduetan, ba apostu makina horiek ikusten ditugunak tabernetan eta edo ez, badiren etxe horietan, ba, estilo horretako dinamika guztia sartu dute aplikazio horretan, eta ari dira gure ikasleak lehen hezkuntzakoak horretan jolasten, bale? Horrek erran nahi dugu zia, ze badakigu zertarako prestatua dauden, ez? Engantzatzeko, mekanika horietan ezitzeko, eta gero dirua dutenean, txartela dutenean, aritzeko. Bale, orduan, oso garrantzitsua da, berriz ere, gidaritza lana egitea, ez? Erne egotea, tondoan egotea, aber zertan ari den, ze pasatzen ari den, eta horren errealitatea, ez? Ikusarazten gure ikasleei. Ba, oma da, oroitu itzorretaz. Gero, horri ikusten dituzue datua, bai? Ikusten duzue datuetan, nik uste dut aski garbiak direla. Nor aritzen da apostuetan eta kasino jolasetan, ba, ikusten duzu, ez? Aritzen direla, normalean tarteka-tarteka, ez? Emakumeak eta gehiago gizona, edo neska mutila. Eta gero, maiz aritzen direla gehienetan mutikoak. Bale, orduan datuak argi-argia ditugu. Beraz, hor badago patron argi bat, ez da? Datuetan ere aipatzen da, nola iristen diren apostuen mundura eta harrigarria bat irudi ere, gehienetan lagunak eta familia dira bide transmisio iturri direnak. Eta hori erakusten dutenak. Bai. Eta, bueno, horrek erran nahi duena da, arrakastaren edo, bueno, ez, ongizate hori nola batzu bideratzen duten bideratatik, ez, apostua eta gainera irabazten duzunean ongizetitzen zara eta gehiago nahi duzu, eta omada jora sorretan, aipatzen dute ere erronkak sortzen zizkitela, ez, erran ez, bueno, ea lortzen duzun, ez dakizen badiru, eta orain gehiago, eta igual goizeko ordu bietan, iristen daitzula mezu bat, erran ez dakize partiduaren apostua, kasiko dira orain, eta goizeko ordu batean, jendea, umeak sartzen ari direla aplikazioen horretan, ez, beraz, benetan erne egon beharrekoa eta kezkagarria. Online eta apostuak eta kasino jokoak. Zergatik, zaurrengo galdera da, no? Zergatik apostatzen dute edo zergatik joaten dira apostatzeko tokietara, ez da? Bueno, ba, bera, hori ere galdetu diete, eta galdetu dieten hortan, hau edira erantzunak, ez? Osagai ekonomikoak dute pisu handiena mutien artean, ez? Eta adinaz gora eginen ala, pos pisu handiagoa. Orduan, teknologia berriz ere ez da arazoa, ez? Analogikoan, hau da, zer gertatzen ari da, ez? Zein da arrakasta eredua, zer kekartzen digu zoriontasuna, bai? Ba, dirua lan gutxi eginez eta isa irabazteak, ez? Hori da, bueno, zabaltzen ari den arrakasta eredu bat, bale? Guk uste dugu, eredu neoliberal hori, bueno, pues argi adierazi behar zaiela zein den eta zertarako den, ez? Nork irabazten duen eta nork ez. Eta gero, zer usten da, beti ere, estereotipo kaski garbia daudela, ez? Mutila bideratu daudela hortara, neska baino haunitzez gehiago. Hausnarketa horretan segituko dugu, ez? Igual, badakigu estereotipoak ez direla beti neunkor mantentzen evoluzio edo garapen bat izaten dutela, ba, bueno, hor, diruarena, atzo agertu zen popular izatearena, edo youtuber edo influencer izatearena. Dira, horrei dela gutxi igual futbolari izan nahi dut edo beste hori ari dira sartzen iruditegi kolektibo horretan, ez? Orduan horrekin ere erne egon behar dugu eta gertatzen ari diren aldaketa horietan
indar egin, palanke egin, laguntzeko, prozesatzen, hartzen ari diren eredu hori, ez? Desikasteko, dekodifikatzeko eta beraiena sortzeko. Bueno, ezkidetzan ederki dakigu zein den bidea, ezta? Berriz ere, laburbilduz. Analogikoan gertatzen ari dena ezinbesteko izango da. Ze horrek izango du digitalaren ezaugarriekin isla hor. Eta digitalari begira jartzen garenean, berriz ere, ez da zenbat minutu pasatzen dituzte sarean edo konektatuta, ez? Raquel Gamitoren artikulan hor esaten zuten, ez? Ez da kontrolatzaile rola hori indartzea eta esatea, pendiente nago zenbat minutu. Fuera, ordu erdia pasatu da, hori baino gehiago izan daiteke asko eraginkorragoa bere kompetentzia digital bide horretan. Ez da, epe luzerako bide laguntza bat, epe luzerako gidaritza bat, beraien alboan. Eta hor, denbora, bai, baino zertan ari dira. Norekin, eta hor ikusi dugu komunikazioak ezinbesteko garrantzia duela, beti joera izango dela entretenimendu aurra, baino komunikatzen, komunikatzen etengabe. Eta nola sentitzen diren. Berriz ere, beti analisia egiten dugunean hor, bai digitalean eta digitalean daudenean arriskuak, beti analogikoan begiratu zer gertatzen ari den. Erabat lotuta egoten direlako. Oroitu atzo komentatzen zena, ez? Zenbatek esaten zuten, konektatzen naiz bakarrik ez egoteko. Bueno, beti bilatu behar dugu panoramika orokor horretan, eta gero ezkidetzaren ikuspegitik, genero ikuspegiak ematen digu informazio handia jakiteko sozializazio estereotipatu horretan, nondik eragin batzukin eta besteekin. Vale? Hor gaude. Bueno, segituko dugu aitzin. Eta hemen ekarri dizugu Marta Peiranoren aipu bat, El enemigo conoce el sistema liburua idatzi zuen, berak begirada kritikoarekin aztertzen ditu teknologiak, eta garbi adierazi zuen lehenbiziko gauza bat izan zen. Internet funtzionarazten duen teknologia ez da neutrala. Benta berriz errepikatu dugu saio guztietan ikustuta, ez? Eta gure telefono mugikorretan aurkitzen edo instalatzen duguna ere ez, ikusi dugu, ez? Edo zen jolas, edo zen jostetak, badu atzean diseinu bat, diseinu interesatu bat eta kodigo ideologiko bat. Orduan, ez da neutrala izango. Hor dago berriz ere, bide laguntza horretan, gakoak ematea, aztertzea, gure umei ere dekodifikatzen laguntzea. Azken hamarkadan, aldez aurretik planifikaturiko bilakaera izan dute telefonoek. Oso helburu zehatza lortzeko, ahalik eta denbora gehien, pantailari itxatxita mantentzea, inoiz, saturazio puntura iritsi gabe. Horritu komentatu genuela atzo, eko edo oihartzun ganbera ura, ez? Nola burbuio hori egiten dizuten eta beti zerbait berri zerbait erakargari nola joera hori izango duten. Atzoko, ez? Umearen telefono atzetik, borroka hori zuena kolumpioa, baina telefonotik ere iristen ari zitzaizkion gauza erakargarriak. Bueno, hori oso garbi izan behar dugu eta gainera lagundu behar diegu beraiek ikusten eta nolabait, autorregulazio bide horretan sartzen. Eta horretarako, badugu, adibidez, telefonoan, komentatu genuen atzo ez, telefonoak ematen dizu, zenbat denbora egontzaren, non zer. Hori ezagututa, ikasle batek, egin dezake autorregulazio ariketa bat. Ez badaki hor dagoela, pues bere sentsazio eta perzeptzioekin arituko da. Edukia, ze eduki dituen bere momentuko jolasak. Lagunduko diogu, identifikatzen, dekodifikatzen, desberdintzen fikzioa realitatea, desberdintzen etikoki bai edo ez. Bideo horretan laguntza asko emanal ditugu eta laguntza horiek momentu batean izango dituzte eskuar erabakiak hartzeko. Hortxe uzten dizuago mugitzeko pixka bat. Bai, koban taldea. Suigina utzi dut orain horrelako musika egiten ari da. Koban taldearen anestesia digitala beste honek ere mai gainean jartzen du ikusten duzu oso hizkuntza eta hor aktorea Jon Elaspior da.
Hurbila baita ere beraiengandik. Aipatzen du kontrasen hori, ez? Ikusiko dira eremu publikoko irudiak aldi berean digitalari begira, baina gero beste eremu pribatu intimoago bat eta hor emozioak hartuko dira kantu horretan. Hor uzten dizugu eskuar gaia mai gainean jartzeko ere eta anestesia digital horrekin sortzen diren, bueno, kontraesanak, ez? Ta gaizki sentitzeak eta abestiak ederki erakusten du irudiekin gainera ere bai, ez? Vale. Badakigu, gatazka daudela eta gatazka baino gehiago ere bai, ez? Gatazka horiek indarkeria eta erasoa direlako. Hasi dira gero eta gehiago agertzen, ez? Eta hor, nahi genuen lehen saioan gogoratzen duzu Neonbaken abestian, ez? Elkarrekin iraultza denen artean erabaki genuen izango zela gure lema. Horra aipatzen zen gauza edo errepikatzen zen idea garrantzitsua zen kolektibo ezpada estalduntzea. Ez dakit gogoan duzen, Eta hor, ezkidetzatik, feminismotik, lan handia egin da horrez. Zerbait kolektiboa da eta komunitate osoari dagokio hor inplikatzea. Ez? Emaginek gida horretan esaten zuen eraso bat ez da soilik bi personen artean gertatzen den zerbait, elkarte, erakunde edo kolektiboko kide guztiok inplikatzen dituen zerbait da, ez? Eta hor, badira harremanak, botere harremanak, eta ez egite egitea da, eta konplizitateak ere bai ez. Ardurak denerak dira, desberdinak dira rolak, eta ondo planteatzen du baita ere intersekzionalitatearen garrantzia ez. Eta hor, aipu hori, esaten du zapalkuntza sistemek gure gorputzak zeharkatzen dituzte hainbatune eta eratan. Klasea, arraza, jatorria, adina, nazioa, hizkuntza, orientazio sexuala, genero identitatea, itxura fisikoa, funtzionaltasuna eta beste aldagaien arabera forma bat edo beste hartuz. Hori ere panoramika horretan integratzen badugu, izan daiteke hainbat egoera azaltzeko eta ez gelditzeko zu izan zara edo zu eta bestea izan dira. Kolektiboa da struktura bat dago hor. Eta horrezkiretzatik lan handia egin dugu eta egiten segitu beharko dugu digitalari begira ere. Estruktura, heteropatriarkal, kapitalista, kolonial, hori guztia erreproduzituko delako digitalean beste forma batzuetan, baina hor, egon, badago. Emaginek ere gogora ekartzen digu indarkeriak identifikatzea zein garrantzitsua den, ez? Lehen isik datuetan komentatu du ziberjazarpenaren kasuan, nola askotan etzen identifikatzen hori eraso bat bezala, indarkeria bezala, ez? Eta hor ere pixka bat berriz gogoratu, indarkeria zuzena, agerikoa, ezkutua, izeberja askotan erabildu dugu ikaslekin, ez? Men beste modu batez, baino garbi-garbi adierazten du, zuzena, egiturazkoa eta kulturala, ez? Maginek esaten du zuzena dela, gertakari zehatza, jarrera bat, ekintza bat, horren ondorioz eragindakoa, ez? Eta ikusten dena, edo ikusgarria dena. Egiturazkoa lotzen da gehiago botere eta baliabideen banaketa desorekatuarekin, aukera desberdinekin, esplotazio desberdinekin, eta berdintasun ezarekin. Pixka bat hori. Eta indarkeria kulturalak zerekin du zer ikusia, indarkeria zuzena eta egiturazkoa legitimatzen duen esfera simbolikoarekin. Pixka bat, hor ere lortzen dugu marko bat azaltzeko eta gure ikaslekin, gure ikasle asko bigarren hezkuntzan jaba dute diskurso gero eta aberatsagoa egin den lanari esker, gehi ingurutik eta unitzetan digitaletik jasotzen ari diren informazioari esker. Eta identifikatzeko aukerak ematea lagungarria da. Bueno, hori guztia digitalera eraman data hizkuntza hurbilago batetik, ekarri dizuegu Estibaliz Linares, beste aditu bat, eta esi egin zuen Lizabel Digital Matxista eta ikerketa erkidegoan. Agertu zen pasaden urtean Urranditan, programan matxismo digitalaren inguruko gaian, eta hartu ditugu minutu batzuk, begin nola kontatzen dien ikaslei zer den indarkeria simbolikoa.
Matxistuber, hori du kopiatuko dizu, beste baterako bide kopiatuko dizu. Matxistuber hori ekin, eta askotan adibidez, nik ez ditut aipatuko hainbat youtuber, bai? Baina hainbat youtuber baiti kamuflatu egin dira, nik egiten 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 dira, bideo bat eta azte dira bide dirua hori nirean badera eta hori dain arte eta ere gehiago bide gorputzarekin eta nire emakun egin hori da indaten eta ja bere konkretu gara joan behar gara eta zer motatako indarte berien jasotzen dugu emakun ditu berra bazara dirmerra bazara eta zer motatako indarte seksualitatearekin baina baita ere zuek otatu egin mozun modu, dago beste indarkeri oso, oso, bat eta da, denok pairatzen dut dara indarkeri zuen. Eta dagoena lotuta gure gozu. Eta oso ondo otatu egin mozun. Eta gainera oso asko. Claro, zuk ikusten dut, argazki da, bilio, eta claro, eta gani, claro, eta zen dizutena da, ikitzen, eta argala izatea. Eta gurean arten da, eta esperietutua berriro dut. Eta hori, benetan, eta nik orain galdetu egingo banu, nortzuk sentitzen zaite ondo, super ondo zure gorputzetik. Bala, horretziko dugu. Oso hizkuntza eruratik, baina hori da gai hauen inguruan bueltaka. Oso gomendagarria da ETV-ko saio hori. Hitz asko daudelako, testigantza asko daudelako, eta erabilgarria direnak ora ikusiko ditugu gehiago. Bueno, orduz ere bai beste bideo bat ez dugu ikusiko orain. Estilinaresek sentitzen dut hor dago gazteekin eta ikastetxekin lanean, hor dagoela, ez? Hezkuntzan dagoela erantzuna. Bueno. Aurrera. Beste referentziazko persona bat, da Janir Estebanez. Janir Estebanez urtetan ibili da nerabekin ere itzaldi eta lanean beraiekin. Eta hor dela urte batzu, atera zuen gida hau, ziberbalientzia hacia las adolescentes en las redes sociales, eta hor ere gako interesgarriak ematen ditu, ez? Eta berak esaten du, sareak arazoa direla pentsatu beharrean, garrantzitsua da erakusten digutena lantzea. Ziber dena tresna da, ez indarkeriaren kausa. Sareak gizarte arazoen ispilu dira. Bueno, egun hauetan ere hori da, ez? Behin tabarri zerrepikatzen duguna. Bidea dira, analogikoan zer gertatzen ari da, hor ere hori gertatzeko. Aurrean komentatu dizugun sai horretatik, hiru momentutxo aukeratu ditugu, gazteen eta nerabeen ahotsetan gertatzen zaiena entzuteko.
Bueno, enara bakero modeloa da, eta hor, hurbileko mezu horrekin, adierazten ditu erasoak, baina ja hasiera erakusten, beraiek ere badituztela estrategiak autodefensarako erasoien aurrean. Eta hori ere garrantzitsua da. Beraiek badute ibilbidea sareetan, eta beraiek badute ezagutza bat, garatua, gehiago edo gutxiago, zer egin kasu horietan. Orduan, hortik ere, abiatu behar dugu, beraiekin kontatuz, non dauden, eta bide hori aberasteko behar dutenean. Edo, elkarren artean, konexioak egiteko, beraien artean informazioa partekatzeko. Beste bat ikusiko dugu. Oso bajo entzuten da, jendea esaten du ez duela entzuten. Vale, probatuko dugu hirugarrenarekin, a ber hau. Bueno, oso bajo entzuten da, esaten dute ez dela ondo entzuten. Bai. Orduan, bueno, aukeretzen bueno, moduzu egero. Ez da gara zori, bai. Hor, utziko dizkizuegu, eta, bueno, komentatzen dute gorputzaren bizipena saretan, edo indarkeria nola bizitzen den, eh? Nik uste dut hor nazten direla bakoitzaren gailuen kontua, sinkronizazioa, batzuk ondo entzungo dute, beste batzuk ez. Bara, ordan, ez da gorazorik, ze hor izango duzu dena, biharko, konpartitzen dugun atari horretan. Ados? Bale, aurrera. Horrein hasiko dira dena batera. Bale. Gero, de repente, hasten dira denak bapatean, batera. Kantari. Jarire Estebarezek bere gida horretan ere kontzeptuak, eta berriz ere, neskan erabe izuzentzako gida hori, baino horitu ikuspegi feminista eskiritzaile honetatik lantzen dela teoria eta praktika, ez dela bakarrik jarrera kontuetara mugatzen. Ulertzen delako hori dela kontestu baten dagoela, eta hori da ezagutu behar den ere, bai ez? Hor dago autodefentsa feministaren hasiera, ez? Eta horra aipatzen ditu ziberria zarpen sexista, ziberia zarpen sexuala, ziberkontrola eta autodefentsa. Pixka bat, gainetik bada ere, izaera sexista duen ziberia zarpenak, janiren esanetan, hori da umilatzea edo gutxestea helburua dagoenean. Emakumearen ezagorri personal ez femeninoengatik, edo gorpuzkera ez delako eretasun estereotipoak eskatzen duen markoaren barnean esartzen, eta horre ere hartu daitezke, ba, bueno, zeloak edo harreman bat eten eta gero etor daiteken indarkeria edo zurrumurrak zabaltzea edo leian sartzea, bueno, hor kokatzen ditu ziberia zarpen sexistak. Gero, sexualean, indarkeri mota horretan, berak esaten du emakumean neskak seinalatzen dituela. Eta gainera, haien gain jartzen duela defendatzeko behar hori, erantzukitzana zurea da, eta bestela errua horrena ere zurea da. Ez? Bueno, orduan, baimenak ez dituzu eman, ala ere zure irudia, zure bideoa hor dago bueltaka, eta erruduna zuzara. Bueno, pos hori indarkeria mota bat da, bale? Ziberkontrolaren barnean, aipatzen du maitasun erromantikoaren bizipena nola aldatzen ari den digitala hor dagoenetik ere, horrek eragina du, ez bakarrik gazteengan, bezik eta helduengan ere bai, ez? Eta hor gazteengan ematen diren egoerak, ez? Adibidez, non zaude, ze arropa daramazu, makillatuta zaude,
norekin hitz egin duzu, zergatik utzi diozun mezu bat ez dakin hori. Bueno, berriz ere, posesibitate hori, jeloskortasuna, maitasuna romantikoaren ezaugarri horiek digitaletik bideratuak. Baina lotura dutenak analogikoan egin, bai, noski. Noiz konektatu zinen azken aldian, ikusi dut hau, eta etzen idan ez errezan. Bueno, gai hori guztia ziberkontrolaren barnean sartzen dira, eta hori normalean, nazten dira maitasun seinalerekin edo forogekin. Bueno, hor ere badugu zer egin zelan handia dekodifikatzeko hori guztia, ez? Eta azken autodefensa feminista, berandu izago ere hasiko gara horren inguruan sakonkiago lanean, bale? Bueno, egingo dugu berriz ere pixka bat geldialditxo bat. Agertu dira haterrak, trollak, agertu dira hainbat gauza. Entzungo dugu abesti bat, gomendio da, mugitzea, luzatzea, urrunera begiratzen hastea edo begiak iztea, deskantzatzeko biztare bai. Eta hemen oso oso berezia da bideo hau, gustatzen zaigu haunitz, erabiltzen duen izku, kolore, irudi, espazio sortze horrekin, eta horren inguruan hainbat gako ematen dituelako zer egin hater edo troll baten aurrean. Bale, orduan, nahi baduzu zerbait apuntatu, aukera izango duzu ere bai. Me conecto sin conmigo, no encuentro. Te bloqueo. Bueno, kosi duze, erabilgarria adin guztietako ikasleekin, ez da? Eta hor, hizkuntza gorputza adierazpena mezua indartsua da. Eta azkenean hori da, ez? Biktimazio erortze horretan, honetetan lantzen duguna, ez? Biktimizazio bikoitza horretan, bueno, beste referente batzuk hor ematea, ez? Bada ikerketa bat, aipatuko ditugu bakarrik ondorioak, no more haters, ez? Hor, esaten du, romper las cadenas de odio, tejer redes de apoyo, gazten inguruan, eta aipatzen ditu estrategia kolektibo bide horretan, zein diren giltzarriak ikusita datuak, ez? Alde batetik aipatzen du prebentzioa, kompetentzia sozioemozionalak lantzea eta eskidetzaren ikuspegitik eginda hobe, zein garrantzitsua diren, prestatzen ari garelako digitalean gertatzen diren gauzei ere erantzun egokia emateko, ez? Orduan, hor inbertitzen duen guztia eta ari gara lan egiten, ona da beste aldean digitalean gertatzen direnei erantzun alizateko. Aipatzen du ezinbestekoa dela laguntza sare analogiko
eta interskizionala anitza, edukitzea. Ikasleek ez badute analogikoan binkulorik, binkulo osasun fuerterik, gauza bada kontaktuak izatea, baino binkuloa, da garrantzitsua hor. Eta hor, prozesu bada, binkuloak sortzen dira denbora, aukerak, bizipenak, provokatuz eta sortuz, ez? Ezinbestekoa. Kontranarratiba digitalak, eta hau da, baliabide hauekin guztiekin egin dezakeguna da, beraien eskura dutzi, edo sortu berriak beraien laguntzarekin, edo guk eus sortu ez badugu topatzen, ez? Kontranarratiba digital horien indarra. Eta sensibilizazio kanpainak, ezinbestekoak online erresilientziare sustatzeko. Bueno, ikerketa honek ere, guk aipatutako hainbat lerro, aipatzen ditu ere bai. Eta gero, beste gauza bat gertatzen dena da, sarean gero eta gehiago hater, troll, eraso, provokazioen inguruan, badirela sekulako gatazkak hor, hasten da dena hasten, eta hor ere planteatu behar dugu, hori da bidea, hori da bidea bakarra, igual badira beste batzuk. Nolez deskazitoa talde hau, baitu Twitterren eta webguneak eta beti proposatzen ditu estrategia batzuk. Hauek euskaraz jarri ditugu, eta da, kontuz provokazio bati erantzun hasi baino lehen. Zergatik, horritu, algoritmoa hor dago atzean, eta zuk erantzuten badiozu, ematen duzu indar gehiago. Algoritmoa, makina da, eta esaten du, gehien, interakzio gehien bildu dituena, hori da garrantzitsuna. Beraz, erakusten du leku gehiagotan. Behar dugu estrategia. Zenbait gauza, blokeatzeko indarra, behintzat ez emateko, ez? Bueno, hor duzu sekuentzia posible bat, eta da, lehenbiziko neurtu. Hori bota duenak jarraitzaile asko ditu, ez badu jarraitzailerik, pues ez eman indarre, kasurik ez. Baldin baditu, aztertu. Eta horrela bada sekuentzia guztia, gehienetan da kasurik ez. Eta segitzen baduzu beraino da kasurik ez. Baina orduan zer, ez dugu ezer egin behar? Bai, egin dezakegu, baino ez elikatuz, bere argitalpena, ez elikatuz, bere algoritmoa. Pixka bat, ematen ditu estrategiak. Eta orduan, egin dezakezu bere esaldiaren kaptura bat. Kaptura bat eta zurera eraman. Ez zaio alagatuko algoritmoari bere esaldi horren erantzuna. Pixka bat olako estrategiak ere ikaslekin landu, ze askotan egin daitezke gauzak, beste modu batez, eta beraiek ere aukera gehiago izango dituzte. Eta beti ere, salatu behar denean, salatu. Hori da beste mezu garbi bat. Baina ez nahi eta nahi ez, beraiei erantzunez. Horre liketzen direlako mezu oldarkorrak, edo provokazioak, edo erasoak, eta pilota hunditzen doa, ez? Bueno, labur bilduz, badoa arratsaldea aurrera, agertu da, ziberautobus defensa feministaren inguruan, zer egin dezake persona batek individual mailan, blokeatu, isilarazi, norbait segitzari utzi, momentu batean, profila sarean jaitsi, edo ez, edo kontrara, edo orduan ta presenteago, baino igual ez bakarrik, lagunei laguntza eskatuz eta estrategia kolektibo bat sortuz. Eta oso garrantzitsua, erasoak dokumentatu. Eta hor, behar dira, evidentziak, data, ordua, zein URL, egin pantaila irudi bat, profila ongi apuntatu, bideo bat egin publikatu dituenekin, eta salatu, behar denean, salatu. Sare sozialean, plataforman, eskolan, etxean, salatu. Azken finean, autozaintza digitalean murgildu. Ta autozaintza talde honek, Donestek atzo komentatu genuen, kolektibo honek gako bezala planteatzen du. Min egiten badizu digitalean zerbaitek ere ez gelditu hor. Ez duzu zertan egon biharrik hor, ez? Zuk zure datua, konpartitzen dituzun datuak edo edukiak, markatu zuk ze baldintza, ze araupean egiten duzun. Eta horretarako pentsatu lehenago, ez? Inoren presiopean aritu gabe. Hori da autozaintza digitala. Presio bat somatzen baduzu, ezetz esateko eskubidea duzu. Bilatu konplizeak, bilatu aliatuak. Jende asko dago hor, eta ez daude bakarrik, eta zure estilokoak izango dira asko. Espazio eta eduki onuragarriak bilatu, eta hoietan egon zaitezke modu onuragarrian.
zuk erabaki, zuk izan agintea, zuk kudeatu, sarean ematen duzun denbora, eta bueno, hor gako batzuk, autozaintzaren inguruan, beraiek ere, planteatzeko gauza horiek. Ba bai, alaxe da. Eta orain, karri nahi dizuegu begibistara, segurazki zagutuko duzu, ez? Horre begibistara aurrean duzuen keinu hori, ez? Ola jarri eta eskua ola itxi, ez? Ba, keinu hau, erasotzaile matxisten biktimak salbatzen duen laguntza keinua dugu, bai? Kanadan, emakumeen fundazioa konfinamenduan, zeinu bat asmatu zuen, tratu txarre mailekin itxita zeuden emakume horiek laguntza eskatzen ari izateko, zeren ezin zuten deitu, denbora guztia kontrolatuak zeuden horretan, ezin zituzten bertze bideak erabili, bertze telefono laguntzak eta horrela, eta orduan asmatu zuten zeinu hau eta sare sozialetan zabaldu zuten. Eta baita TikToken ere bai, bai. Eta gero hortik pasatu da analogikora, bai. Sare sozial sarean edo digitalean asmatu den zerbait pasatu zaigu analogikora. Zibarrez eraso existen aurrean, zibere autodefentza feminista, ez? Eta hau, zer da? Ba, bide bat, baliogarria izan dena, laguntza bide hori bermatzeko. Eta honi esker, bueno, badira hor duela urte bat, aipatzen zen kasu famatu bat, ez? 60 urteko gizon batek, eramantzuela 15 urteko, 16 urteko neska bat kotxean, 200 kilometro urrunera eramantzuen, eta neskak jendeari keinua egiten zuen TikToken ikusi zuelako, eta halako batean, gasolindegi batean, batek errekonozitu zuen keinua eta polizia deitu zuen, eta bueno, horrek aktibatu zuen dena eta ongi bukatu zen historia, ez? Bueno, ba, holako ez, ekintzak bat ditugu. Bertzalde batetik, hemen duzue, alerta matxietrol, bai, emetrolkarisma.org taldearena, Kolombiakoa, eta beraiek, emakumeen aurkako indarkeria digital motak eta ondoriak identifikatzen laguntzen digute, bai. Oso material deigarria da, sartzen bazarete, utziko dizugu material guztia daukatzea izanen duzu bi errorrez, ezkidetzagunean eta Excelen horretan. Eta modu deigarrian agertzen du, ez? Agertzen du adibidez, gauza arraroa gertatzen ari da, eta beti humoretik, ez? Gauza arraroa gertatzen ari da interneten, ez? Eta matxitrol motak aurkezten dituzte batzu sendagarria, bertze batzuk ezin dira sendatuak, egiten diete olako dekalogo bat, ez, berai zuzendua zer egin, ez, batean sentitzen baduzu matxitrol gogori, ba, egin hau apaltzeko, ez, badira olako dekalogoa beti humoretik landua, ez, eta bueno, hau ere ikaslekin lantzeko moduko baliabidea. Eta poliki-poliki, guazen ikustera, orain arte, zenbat, estrategia zenbat gako ikusi ditugun, ez, aldi berean. Eta orduan, adibidez, desinformazio batuekin, zer egin, bazterkeria eta erasoekin, zer egin, errespetutik argudiekin erantzun, mezu positiboak edatu, erasoen aurrean posizionatu, aktivismo soziala indartu. Kaleak eta sareak josi ditugu. Anistasunaren alde agertu, ez, harremanak hobetzeko implikatu noski, empatiaz lagundu, bazterkeriaren aurka aktibatu, eta sareetan, ez, zer amert dugu, postatuna sustatu. Difusioa egin, espada ona eten eta ona bada difusioa egin. Bueno, hemen ikusten duze, ez, ikasleekin ere, olako egiz moduko bat, ez, bukule bat dugula hori interesgarria, erraten duena nola jokatzen aldugun, eta zer egin behar dugun. Eta berriz ere hartuko dugu bertze minutotxo bat, iduritzen bazaitzue, Kronika Plus momentu honetan, berriz ere hausnarketara bidera, eta honekin, ez, planteatzen dizuguna momentu honetan da, lankidekin komentatzeko, hau, bai? Eta konturatu naiz, ontaz, minutotxo bat, hausnarketarako. Listo. Aurrera segitzeko prest. Datu hau ekartzen dizugu, pixka bat,
batzutan esaten du gazte hauek, hauek egoera hau gurea edo gure inguruan gertatuko ez balitz bezala. Hauxe da 2020an Kaixo Maitia atariak, da, euskaldunen arteko internet bidezko harremanak egiteko dagoen atari bat. Atera zuen ikerketa horretan, galdera egin zuen, internetetik ligatzea erresagoa da, erantzuna ez zen, baietz, klaro. Baina galdera hau ekarri dizugu, ez? Izan alduzu edo baduzu harremanik internetetik kanpo interneten ezagututako norbaitekin, eta begira erantzuna, ia, 70ak, baietz. Hau dago, egina, gure inguruan, Euskal Herria mailan, eta orain dela urte pare bat. Bueno, hor daude, eta hor azten ari dira, gure ikasleak ere bai. Bueno, ba, pixka bat, datua kontrastatuta ere hartzen dugulako beste panoramika edo perspektiba bat, ezta? Gero eta gida gehiagok, eta hemen pare bat aipatzen dizkizuegu, ikusguneko zaindu zaitez, eta gaizki amaitzen den gauza ederra ote da maitasuna. Gero eta gehiago aipatzen da, internetetik ezagutzen baduzu norbait eta arekin gelditzen bazara, ba, zita seguru bat izateko gomendioak. Bueno, hor izango dituzue. Edo hemen, ikusten duzu ez, eskuinaldeko bi irudi hoietan, batek esaten besteari, maite zaitut izugarri eta presnago nere sare sozialetako pasaitza zurekin konpartitzeko maitasun seinale bezala. Kasuman, bueno, pos hor daude ez, maitasun froga horiek, maitasun romantikoan, segurtasunaren kontra, pribatutasunaren kontra, eta bueno. Edo azpian, norbait dutxartzen eta telefonetik norbait mensajea bidaltzen, eta erantzun behar hori momentuan, bestela ondorioak dituelako. Gero eta gida gehiagok hartzen dute kontuan eremu digital hori. Eta emakinek berak ere, orai artean bertzera erabilizan dugun izeber digital matxista hori, izebergean goraitzen zarete ez, kokatua zeuden ekintzak, proposatzen du, izeberga utxik eta inguruan jartzea egoera jarrerak eta norberak edo taldeka larritasunaren arabera kokatzea. Da, beste modu bat ariketa egiteko, ez? Azken finean hor dago subjektibotasuna. Norbaitentzat telefonoko kontrasina eskatzea izan daiteke maitasun seinale bat, ematea, eta beste arentzat da sekulako pribatutasunaren kontrako egoera. Bueno, aitzakia hitz egiteko, eta gu proposatzen dizu ariketa hau ikasleekin egiteko ondo badituzu, segun ze adinetan eta hori, zerrendatu ezagutzen edo bizi dituzten erasoak digitalean. Eta bi, kokatu iceberg horretan, eta ja, inguruan dauden horiekin zerreman duten. Inguruko hie dauden gehiago igual lotuta aurrez aurrekoarekin, baino askok badute zer ikusia, ez? Pues adibide bat. Bestearen gailu digitalera baimenik gabe sartzea. Tipikoa, sartu nahi bestearen tabletan, hartu dut argazkia eta edo idatzi du mezu bat bere izenean. Bueno, horrakoa gertatzen zizkigu ere bai ikastetxetan. Bestearen sarbide kontrola, pasaitza, patroia esigitu, total lagunak gara edo elkarrekin gaude, konexioa kontrolatu, iruzkin matxistak, eta azkena, adibidez, pornoa konpartitu WhatsApp talde batean. Bueno, hau da, adibidez, aurten gertatu den zerbait gure inguruan, institutuan. Vale? Hori da, beste gai bat, eta honekin bukatu nahi dugu pixka bat gaur gatazkean atal hau, eta horren inguruan pixka bat ere, bueno, gero eta gehiagotan ikusi ditugu datuak, isekai patu ditu ez, gero eta presenteago dugun zerbait da, eta Ani Ortizak adibidez labur biltzen du ederkia iponetan zein den egoera ez, pornografia streamingik ez, esan nahi dugu, oikoa, doakoa eta eskuragarri dugun hori, mainstreamak. Dakar, errealitatetik urrun dauden gorputz eredu hegemonikoen indartzea. Bestalde, gizarteko eredu erotikoa sendotzen da. Eredu gaztea, heterosexuala, hierarkietan oinarritzen dena, koitozentrikoa, komunikaziorik gabekoa, tantisorgailurik gabekoa. Honek guztiak, txikitatik gure erotika eta harremanak izateko modua mugatzea dakar, seksualitateak eskaintzen duen osotasuna albo batera utziz. Bueno. Save the Childrenek egin zuen ikerketa interesgarri bat, eta hemen duzue Euskadi txostenak erakusten digun, bueno, laburpen gomendagarria ere bai ikerketa hau aztertzea, ez? Ta komentatzen du,
Euskadin, amabi, amairu artean, azten direla, pornografia, bataz beste, gure ama matematikakoa zen, izi, eta horretzen zara, ez esaten zen. Amabi, amairu baldin bada, haunitzek, bi hiru laburten lehenago, eta beste batzu, beranduago. Bataz bestea da amabi, amairu, baina batzuk zortzi, bederatzi, amar urtekin hasiko dira, ez? Bueno, pixka bat hori. Baina, bataz beste, amabi, amairu urte artean, pixka balenago mutilak, azten dira pornografiarekin kontaktuan. Eta hasieran bilatu gabe. Testa gauza bera bilatzea edo topatzea. Hori ere garrantzitsua da, eta hori ere hausnarketak egin beharko genituzke. Save the Children ikerketak ere esaten du, indarkeria matxista erotizatu egiten duela, eta imaginario kolektibo horretan edo sexu iruditegi horretan eragin. Eta hori da kontuan hartzeko, ezta? Datu grafiko horretan ikusten duzu azken 30 egunetan ikusi duzu pornoa, neskak eta mutilak, datuak garbia dira, bat egiten dute aipatu ditugun UNICEF-en ikerketeko datuekin. Eta garrantzitsuena, erdi baino gehiago sexu esperientzietarako ideiak eman dizazkiola uste du. Gizonen kasuan gehiagotan aipatzen da. Erdi baino gehiago ikusitako hori praktikan jarri nahiko luke. Eta ehuneko 14ak kasi ja egin jarri du eszenaren bat. Bueno, hor gertatzen ari dira gauza eta gauza berak sextinarekin bezala. Hartu dezakegu bide epe luzeko bide ezitzaile bat edo debekatu gure aurrean ez dagoengo, baino argi dago beste bide batzuetatik iritsiko zaiela. Eta hor posizionatu beharko dugu ere bai, ez? Hemen ere, proposatzen dizuego gida bat, Maria Rodríguez Suárezek egiten duena, berak esaten du ez, ere bai, pornografiak maskulinitate hegemonikoa irudikatzen du, eta berak garbi du, helduzentrismoa alde batera utzi beharko genuke, eta mitoak eta estereotipoa benetan baztertzen dituen sexu heziketa eskaini beharko genioke. Sexu heziketa feminista, eta anitza, tratu honean, errespetuan, empatian, eta arduran oinarritzen dena ez. Bueno, berak hor proposatzen duen hor garatzen du bere proposamen teorikoa, baina begira ze aukera dugun behintzat hor zerbait hartzen hasteko unitate didaktikoa pornografia birpentsatzeko, ez? Eta ikasleekin lan egiteko. Pues bueno, ikusten dituzu gaiak, gorputzak pornografian, el sexo en el porno versus el sexo real, lo que el porno olvida, roles de género en la pornografía, la importancia del consentimiento, fantasía, deseos y prácticas, somos diversidad, la pornografía desde una mirada crítica. Bueno, hau hor dugu, gero eta gauza gehiago agertzen ari dira, eta aukerak. Vale? Eta ja, iristen gara azken atalera, egunero, proposatzen dizkizugun erreferente edo ekintzaileak bidean aurrera egin nahi izan ezkero. Bai, orain arte ikusi ditugu ja hainbat proposamen eta hainbat, ez, referente eta bukatu nahi ditugu beste pare bat aipatuz gaurkoan benpin, bai. Hemen dituzue ezkerretik hasita Barruan gaude podcastean June Fernandezi egin zioten holako elkarrizketa batean eta momentu batean galdetzen dio, ez, esatariak galdetzen dio indarkeria bizi duzu kalean. Eta ben, entzun bere erantzuna, eh? June Fernandez erreferentea da hauniz gauzetan. Bera entzuten den. Hortan, bueno, ba, mitu baina aurretik adibidez blog bat nukan, balikazetari, eta hor idatzen nuen post bat, paramekaz ditzen zena, eta hor, ba, egunerokoan bizi ditugun erasoak kontatzen dituen. Eta, bueno, izan zen, ba, gainera eraso matxista, zibereraso matxista bizi izan dituela. Eta Anderi Zaldubek, zure programan ere agertu dena, podcastean, idatzi zuen beste post bat, bideari erreferentzia ginen, eta eraso asko gutxiago bizi izan zituen, baina bizi zituenak ere, ba, ditu zioten, la metakunez, bueno, pagafanta, zurrelatuak eta zaitu izan. Eta gero, ba, erasoak kasetari bezala, bai, zaitu izan zait, ba, esparru profesionak bat,
kriminologiako irakasle bati, EHUko irakasle bati deitu nion iturriak eskatzeko, ez adituen iturriak, kaixo, ustelkeriari buruz, korrupzioari buruzko reportaje bat egin behar dut, ba ikuspegi feministatik, eta emango didazu referentziaren bat ikertzaile dagoen, ez lan hau egiten ikuspegi honetatik. Orduan, erantzun zidan emailez, baina erantzun baino lehen antza egon zen nire blogak ustuzteatzen. Eta nire blogean idatzi nuen ba, artikulu bat masaje atlantikoi buruz, bueno, masaje sexualei buruz, orduan, bueno, ba, bere atrebentzia izan zen, esatea, bueno, ba, urrengo ikerlaria komendatzen dizkizut, kortatka nire burua eskintzen dut, zuri horrelako sexu, oza, masaje sexual bat. Bueno, da ikusten duzu ez. June Fernandez bakizu pikara magazineko zuzendaria izana, bueno, badu trajektoria luzea. Hor ditu ere Gasteiz berdintasunekoak, sare sozialetan, gogoratzen dute, sare sozialetan ere topagune izan daitekeela ziberinderkeria matxista salatzeko, eta proposatzen dute hashtag batzuk, eta jendearen esperientzia kontatzeko topagune bat. Eta gero hor daukago eskuinean, barra librean Aitziber Garmendiak, bideo bidez eta bueno, beti, bakarrizketetan eta umoretik nola adierazten duen, eta bueno, zer den nolabait ere mirestua izatea, eta horri buruz solastuko dugu entzungo dugu. Horrelaxe onartu ninduten. Bai, nire arrarotasunean, orain konturatu naiz bullying kasu bateko biktimarik errezena izan intekela. Ze pobra dukin nuen. Baina ez, enitzen izan. Zeratik, ba, inguratzen nindutenek ez zutelako nizta faltzeko inungo beharrik. Ze zortea, ez? Nea ze tristea zortegun zentitzea. Gaur egun ingurura behiratzen dut. Aurrak eta nerabeak ikusten ditut, bueno, ikusten eta ikustet, eta pena ematen didazio batzutan. Lotxare bai beste zenbaitetan. Ezberdina dena erazoteak zenduago zentierazio zaituzte. Aurre eta gazteak urbiltzen zareten ikana, esan ez, ba, bueno, edo nere sare sozialetara, miresten nauzutela esan. Haber, ba, nere zerbaitetarako balio badu, egia zuekazu favorez. Norbait zapaltzen baduzu ezberdina izateagatik, markako zapatilak ez eramateagatik, edota zu baino zenduago sentitzen duzun horren, zapaltaile horren onespena lortzeagatik, ez zaituzte sekula ezagutu nahi. Ez zaituzte nire inguruan, nire sare sozialetan, ez zaituzte nire eguzki sisteman nahi. Bueno, argi posizionatzen da, ez? Bere gorputzaren jarrera, bere solasteko maneran, argi eta garbi adierazten du, ez? Zer bai eta zer ez. Bueno, mendituzu berze referentzia batzuk ikaskekin, gatazka bideak abiatzeko, ez? Zeren, bueno, gatazka badakizu sortzen aldirela edozen momentuan, ez? Da, erran dugu, argazki batzuk igotzea baimenik gabe, hori gatazka izan daiteke. Edo bideojokoetan aritzea etxetan badakigu gatazka dela. Zeren, aitortzen da, astero badirela, ez dakitzen bat aserraldi horren inguruan. Zerran behar dugu apostuak egiten badira, noski gatazka dela, familietan eta lagunen artean ere, utzi dizu dirua, bueltai dazu, ez dizu bueltatu. Bueno, hor badira gatazka honitz, ikusi ditugunak, bertze izen hoien bidetik, ez zinearen bidetik gatazka diren hoien, eta, bueno, gakoiek ere baditugu hor erantzuteko. Eta hemen dituzu, erran dugun bezala, gelara eramateko, bueno, bidetxoiek, ez? Eta azken erreferentzia plazatu nahi duguna da Isa Duke, psikogoman deitzen duena bere burua, eta bera sexologa da, psikologa da, eta terapeuta, ez da? Eta bera hasi zen ikastetxe eta hitzaldiak ematen, eta alako batean konturatu zen, ba, gaztengana hurbiltzeko, ba, teknologia bidetik egin bartzuela, ez? Eta orduan sortu zuen bere kanala, bai? Eta hor lantzen ditu bere gaiak, beraien estiloan eta beraien bideomotxoietan, izkera zuzenarekin, bai. Eta, bueno, paratuko dizugu bat, adibidez bat, ziberviolentziaz, de genero. No, porque yo no tengo redes sociales. ¿Es el grooming? Yo tampoco. ¿Quién es ciberacoso? Pues acoso de persona que no tengo.
Lo mismo que ella. Es decir, la cosa es como que... las personas de forma repetida a una persona con el objetivo de hacerle daño. Y es que el acoso sexual, si los mensajes que se envían tienen contenido sexual y no son de forma consentida. Normalmente se dirige hacia las chicas porque hay un modelo sexual en el que parece que los chicos siempre tienen ganas y las chicas no tienen que dejarse y que además estas son las que tienen que poner límites a los chicos. Bueno, ikusten duzu, bai, agertzen dire gazteak eta modu, ez, harin eta txurlako, ez, moderno honetan, bera, badituen badabait ikusten duzu hor beste lauki horietan, bai, baduzu playlistak, menstruazioari buruz, edo influentziar, gustatzen dizkien influentziarrak, hau da, bebistan jartzen dizkie bertze referente batzuk, ez, horretaz ari garela ere. Eta, bueno, poliki-poliki ailegatu gara bukaerara, eta beti bezala azken saio honetan minututxo bat utziko dizuegu gaurko titularra idaz dezazuen zuen kronika plast libretan. Eta bide batez, Yolanda, galderarik edo harrapatu baldin baduzu hor tartean. Galdera bandago da, noiz hasi beharko ginateke pornografia lantzen eskola, hori da gertu den galdera. Ja, bai, hemen gauza hauek, claro, beti jartzen gaituzte hor erabakiak hartu beharrean, ez? A ber, nik nire iritzia da, bataz beste, 12 urterekin hasten badira, baina badakigu batzuk askoz lehenago hasten direla, bueno, bar, ibili beharko dugu radarrarekin erne, tanteatzen, eta alden neurrian aurre hartzen. Ordan, nik erantzungu nuke, 7-8 urte horretan berandoni zerbait arpetu nola? Bueno, ni bigarren hezkuntzako naiz, hor isi gehiago da nire hezkuntzako hurbil eta igual hor referente gehiago, ezta? Baino gaia eta hori da betikoa. Sare sozialei buruz aritzeko ez duzu sare sozial batean aritu behar. Erabili dezakezu kantu bat, erabili dezakezu irudi bat, erabili dezakezu ez dakin nor komentatu dit, ez dakin nor ikusten ari dela. Eta holako eztabaidak ireki. Horrekin bakarrik hasten garaia gaia mai gainean jartzen. Ikusi gabe, erakutsi gabe, deus ere, ez? Bueno, guk honitzaldiz planteatu izan dugu adina baino pornografia hasi baino lehen garapen, ez, edo landu behar duela heziketa afektibo sexuala. Eta hori hasten altzara txiki-txiketatik. Eskolan hasten direnean aurrezkuntzan 3 urtetik horra hasi behar dela lantzen ja heziketa afektibo sexuala. Eta horra hasizkero ja horri buruz heziketa jasotzen, normalean ez duguna jasotzen, beti gelditzen da espertuen eskuetan, normalean. Orduan horra hasiko bagina, segurazki alagatuko da momentuan, non agertuko den pornografia, baina ja baditugu bertze referentea honetan ez, nola gauzak egin, nola zure gorputz ezagutu, zer nahi duzun, zerrez, zer eskatzen alduzun, zerrez. Eta gero alagatuko da momentu batean pornografia ja zure lerrorrekin bat egiten duen edo ez. Eta bertzalde batetik, espertuen eskura uste hori, ez? Haunitzaldiz, ekartzen da ez daki nor, seksologo bat edo seksologa bat, ematera itzaldi batzuk eskolara olagoza puntualetara. Urtero, tortzen dira momentu puntualetan, ez? Eta maiz, momentu horietan irakasleak geratik ateratzen gara konfiantza giroa sortzeko eta olako, bueno, ez, aukerak baliatuz. Haunitzaldiz, nik uste dut guk planteatzen duguna dela, norbait kanpotik itartzen aldela, esperta bezala, baino irakaslea barrenean egon behar duela, zergatik, esperta hori joaten denean, gero nori zuzenduko dizkiote afektibo sexualki dituzten galdera guzti horiek. Erreferentia joan bada, gelditzen dire berriz ere erantzun gabe, beraz, izan gaitezen gu heziketa afektibo sexual horren erreferentia baita ere, eta ailegatuko da momentua zure taldean edo zure etxean momentu hori pornografia agertzen den momentu hori, ez? Eta segurazki, honitzez, errexago izan den da, tesoren bezala ez dugula duz erraten, eta batean agertzen zaigu pornografia, ez? Ezin da izan egin bortitza momentu hori. Jorratu berra dugu berzen moduan. Hori da, lehen ezkuntatik bideratzen dugun mezua. Bueno, horren arira, komentario badago pornografiaren lanketan, nola egin bide lagun gurasoak. Gai sensible izanik begirada anitz daude eta asko kontrakoak. Eta gero aipatzen dute kanpoko agenteek datozenean, claro, ez diete uzten tutorei geratzen dela barruan. Ba, horregatik diot preziski, ez, aipatu nahi non horregatik, hau da, kanpoko batek ezin diguerrango ezin garela sartu hor, eta arrazoia argi utzi dugu, ez?
Osea, gugara eskolan ikasle bien referentziak, orduan guk ere referentzia hori hartu behar dugu. Eta gero erakutsi du digun hori galdetu eskolatik kanpo, baina eskolan ez duguzten alkanpokoen eskuterran dizaguten ez zu kanpora. Nik uste dut hori guk adibidez, Nafarroan eskolatik oso argi denuen, ez? Normalean berdintasun teknikariak ere sartzen diren maiz klasetan eta erraten ginen. Gu nahi duguna da zuek etorri, baina gero gu bide hori hartu eta gu garatu. Eta noizbait behar badugu erakutsi non zaudeten, bai gurasoei, eta hori lotzen dugu zuzenean gurasoak, ez? Gurasoak eta gurekin nola egin. Ba, ikaslekin lantzen dugun neurrian, landu behar dugu ere, ze baliabide ditugun eskolan, eskolatik kanpo, afetidea sexuale, ez, emozio sexual hori, bideratzeko lantzeko. Eta dudi gabe, ziber ezkidetza bezala, hor ere familiekin lan handia egin barago elkarrekin. Eta bueno, badira, ez, hitzaldiak guraso elkartetan eta izaten dituzte informazio saioak, eta dudi gabe, hor ere, gaia hauek txertatu behar dira. Eta beti ere ikuspegi ezkiditzailetik, ez? Vale. Eta gero, bueno, hor jarri duzue ja txatean, saioaren valorazioa egiteko garrantzitsua da, ikusten duzu ez hon iritzen arabera, pues, bagoaz, moldatzen pizka bat saioak, eta bueno, horretan denbora gehiago duzu ez erbait aldatzeko, porque atxuti gaur arte izugarrizko alegin egin duzu. Bai. Vale. Pues nada, aldu zuenean erantzun favorez eta gogoratu urrengo astelenean laugarren saioa eta aste artean ja bukatuko da formazioa eta gero zuen eskuetan geratzen da lan hori egitea, ala ez, bale? Eta hori, garrantzitsua da agertzen den mezua orain, bale? Bihar martxoak 8, ondo ospatu eta aldarrikatu kalean hori, beharrezkoa den guzti hau. Vale, venga, mila esker eta eskerrik asko gurekin egoteagatik. Vale, mila esker. Agur, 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 agur,